matxistaren kontrako nazioarteko eguna, ez bazara konponbide arazoa zara lelopearen bueltan, protestak egingo dira Euskal Herriko hiriburu zein herrietan, eta jarraipena emateko unitate mugikorrak ditugu Gasteiz, Donostia, Bilbo eta Iruñean. Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuetan 7etan hasi berri dira mobilizazioak, eta Nafarroan aldiz 8etan pantailan ikusten dugun bezala Bilbon kazetari badugu, Aiara, kaixo, konta eguzu? Kaixo, bueno, orain bertan momentuz ez da hasi manifestazioa, baina hastear dago. Ikusten duzen bezala, pankarta ireki berri dute, eta minutu gutxi barru hasiko da, eta esan bezala, 7etan hastear dago, adierazpenak dagoeneko egin dituzte, eta gutxi barru horien berri izango duzue, eta hemen egongo gara manifestazioaren berri ematen, eta pizkanaka ikusten dugun bezala, jendea batzen ari da kalera. Aiara, konta eguzu, adierazpen horietatik, bada nabarmenduko zenuken zerbait? Bai, zehazki, 3 idei nagusia azpimarratu dituzte, 3 ideia nagusi, eta batetik zehazki aipatu dute, gizonek ardurak hartu behar dituztela, hau da, erantzunkizuna euren gain hartzea, horrez gain aurten, eraso sexistak ere erdigunean jarri dituzte, eta azkenengo ideia zein izan da, aurkitzen ari dugu momentu enten, oldarraldi, hau da, gizonek hartu dutela biktimen papera, eta oldarraldi misogino hori erdigunean jarri du Bilbo Saretzen feminista taldeak, eta hori zelatu du. Hala da bai, lasterri izango dugu aukera adierazpen horiek ikusteko zuzenean, eta jendea ikusten da zure atzean, Aiara, nola daude kaleak momentu honetan? Momentu honetan jendea badago, baina aurrerago jendetza ikusten dugu, horrez gain Moyua plazan ziurnik ere jendea ere batuko da, eta esan bezala, ez da, manifestazioa hastear dagoen honetan, pizkanaka jendea batuko da, entzun ditugu antolatzaileak nola batzen, esanez errepidea hartzeko, eta imaginatzen dugu urtero legez Bilboko kaleak lertzear egongo direla. Ea horrela den, pankarta ere dago zure atzan, ez da, leloa irakurri duzu? Bai, horrela da, eta zuek ikusten duzen bezala, zehazki bortzaketa kulturaren konplizitatea izan ere, esan bezala aurten, zer egin du mugimenduak, gizonen erantzunkizuna exigitu du, ez da, mugimendu feministak, eta horregatik leloa, ardura hori, behingoz gizonek hartzeko. Ea horrela den aurrerantzean, feministek beste hiriburuetan ere egin dituzte manifestazioak antolatu dituzte, Aiara barkatu, eta laster izango dugu beste kazetarien berri, eskerrik asko Aiara, laster izango dugu zure berri, eta Bilboko manifaren berri. Orain arte. Bai, orain arte. Esan bezala, bestelako hiriburuetan Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako zein Ipar Euskal Herriko hiriburuetan egin dituzte manifestazio deialdiak. Gurean udane arbeo lankidea izango dugu Donostian, laster badugun berarekin paso egiterik, edo bestela Iruñean, Irune Rejano izango dugu. Ea entzuten gaituen Irune, kaixo, Irune entzuten gaituzu? Ea, dirudi konexio saiaketeretan ari direla. Ea, bertan dugu, zuzenean, kaixo Irune? Bai, entzuten zait. Bai, entzuten zaitugu, Arratsaldeon. Bueno, konta eguzu. Arratsaldeon. Zer modu zaudete Iruñetik, oraindik ez da manifestazioa hasi, beste hiriburuetan ez bezala, zuena beranduxeago hasiko da, kaleak, nola gaude karrikak Nafarroako Iruñako kaleetan? Momentuz Gaztelu plazako kioskoan gaude, beraz ez da momentuz jendea atera, auzoetatik eta herri ezberdinetatik zutabeka igotzen ari dira 7etan, eta hemen 7:30 manifestazioa hasi aurretik adierazpenak egingo dituzte, eta hemendik 8etan esan duzun bezala manifestazioa abiatuko da.
Eta iritsi zara lelorik edo irakurtzera edo pankartarik irakurtzera? Momentuz ez zara konponbidea, arazoa zara, leloak dio, indarkeria matxistaen aurkako plataformak deituta, eta beste alde batetik, zazpitan ere hemen Iruñean Eitaiak beste manifestazio bat deitu du, sozialismoa aldarrikatuz, baina hau mugimendu feministak deitutakoa plataformarekin jarraituko dugu dela orokorrena eta nagusiena. Ezagunen batekin topatzeko aukera izan duzu edo oraindik goizegi dela esan genezake? Momentuz esango nuke goizegi dela, baina nik uste 20 minutu barru edo jendea iristen hasiko dela. Zure kasuan, elkarrezketa berezi bat egiteko aukera izan duzu aurreko astean, konta iguzu labur, pixka bat? Bai, Iratxe Albarezekin hitz egiteko aukera izan genuen, plataformako kidea dena, eta lehenik eta behin esan zigun arazoa eta fokua aurten gizonengan jarriko dutela, hala ere eraso sexisten salaketek gora egin dute, larria da, baino arazoa instituzioetan jarri dute eta eskatu dutenez, instituzioetan dirutza gehiago inbertitzea, kasu hauek prebenitzeko, hau da prebentzio neurriak hobe egitea. Aurrerago izango dugu aukera erreportaia hori ikusteko Irune eta baita Iruñeko karriketan dagoen mobilizazioa ere ikusteko. Eskerrik asko. Mila esker, ona irte. Arte bai. Eta, unitate mugikorrez gain solasaldia izango dugu platoan bertan, gurekin ditugu Jone Zalduegi Emoki elkarteko koordinatzaile orokorra eta Afrika Biban artista, ongi etorri bikote. Eskerrik asko, kaixo. Kaixo, bai, lehenik eta ben, ze moduz zaudete zuzeneko jarraipenerako gogotsu? Ia zerataratzen dan eta komentatzeko pres, bai, hemen. Bai, beti pres. Zenatarako, bai. Hori da, manifestazio ekitaldi eta aldarrikapen eguna izaten da gaurkoa, zer da azaroaren 25 zuentzat? Oso egun importantia, ospatzeko eta errebindikatzeko geure askatasuna libre izateko dugun eskubidea eta beldurri barik bizi nahi dugula osen esatia eta emakumearen papera eta holan erakustia, hemen gauz eta gero eskubidea dugu eta horren alde borrokatu behar dugu, hori da netzako. Borrokatzeko eguna. Borrokatzeko eguna, bai. Beti egunero, baina gaur bereziki. Bai, hori izango neban, azkenean batzuetan gertatzen dela egun seinalatuak dauzela, baina ez dugu ahaztu behar, ez dugula jarri behar fokoa bakarrik egun hauetan, eta gorputza jarri behar dela beste espazio batzuetan, eta hitza eman, eta zabaldu hau gero, ikasturte guztian, espazioak sortu, denetariko gauzak egin, eta ez galtzea fokoa non gauden eta zertarako, ez? Bada iritzi bat emakumeon artean zabaldua dena, gaurko egunaren eta antzeko egun seinalatuen inguruan. Arantza Gutierrezek berrian azaroaren 25 deituriko iritzi artikuluan aipatzen duena horrela dio. Egun batzutan geruza moreak estaltzen ditu agenda informatiboa eta tertuletako eztabaida eta ondoren ohiko lekura itzultzeko martxoaren 8 arte itxoin behar izaten dela gehienetan, ez? Badirudi egun seinalatuetan soilik garela feminista, egun seinalatuetan soilik hartzen dugula tartea borrokatzeko, baina urteroko egun guztietan borrokatu behar den zerbait badela, ez? Gure eskubideak ez dira egun seinalatuetan bakarrik borrokatu behar. Hori da. Baina, justo egun honetan danok emakume guztiak biltzen gara, hori da berezia, ez? Bestelan geure borroka bakoitzak beran aitzen dago egunero. Da, egun konkretu honetan batzen gara, injarrak eta batzen doguz, hori da. Gainera hori importantea da, bai, ez? Azkenean sentitzea ez zaudela bakarrik eta emozio kolektibo bat sortzea ere importantea da. Askotan esaten da, joia, eske manifestazioak eta igual albo batera ez dugu utzi behar, ze ez badira agerraldiak egiten, ez da erakusten, ez dago, ez? Bai, emoten dago ez dagoela programarik, ez dana ondo dagoela.
Hori da. Bai. Indar erakustaldi bat dela esan genezake beraz gaurko eguna, kaleak hartzeko eguna, naiz eta kontuan hartzekoa den esan bezala, egunero borrokatu behar den zerbait badela. Gainera bada zerbait Afrikak aipatu duena, badela igual egunerokoan norberak egiten duen zerbait dela borrokatzeena, ez? Norberak bere hildotik, baina gero horrelako data zehatzetan jendeak kalera ateratzen dela eta kolektiboki egiten diogula aurre borroka egiten dugula, esan genezake. Eta, bueno, esan berri dugu, unitate mugikorrak ditugula hiriburutan, egon gara Iruñean eta egon gara baita Bilbon ere, orain Donostira egingo dugu salto bertan baita, Udane Arbeo lankidea, kaixo Dane, entzuten gaituzu? Arratsalde on guztioi. Arratsaldeon, bueno, atzean manifestazioa duzu, irudi nahiko polita, bengalaekin eta guzti. Bueno, konta iguzu, nola hasi da manifestazioa? Hala da, Irati hasi berri dute, zazpietan Donostiako Bulabarrean ekin diote manifestazioari, konponbidea ez bazara, arazoa zara lelopean, batukadarekin hasiera ederra eman diote, baina ez da horren polita hemen atzean ikusten dugun irudia. Izan ere, hemen aurrean ditugun 5 emakume hauek, islatzen dute aurten 2024an Euskal Herrian 5 emakume erail dituztela, eta hori da gaurko aldarria, ez da, indarkeria matxistari aurre egin, honen aurka joan, eta emakumeak antolatuta ikusten ditugu gaurkoan ere Donostian. Hementxe ikusten dugu, ez, erasorik ez, eta hor da jarraituko dugu gaurkoan kontatzen Donostiako mobilizazioa. Horentxe bertan, udaletxe eta aurrera goa Azabenidara. Ikasi zarete, beraz, ondo entzun ez bazaitu ere, jendetza dago zure atzean, eta esan berri duzun bezala, atzan dituzun 5 emakumeek hilketa matxistak, urte honetan Euskal Herrian izan diren hilketa matxistak simbolizatzen dituzte edo erakutsi nahi dute, eta bueno, datuetan aztertuz hainbat edabidek egin dituzte gaurkoan datuen berri eman dituzte, eta bueno, alde batetik nazioartean ia zelako emakume honeko 60 senide batek edo bikotek irakil zituela jakinarazi du Nazio Batuen erakundeak, eta Euskal Herrian bertan 3 hildako desagertu bat, 851 sexu eraso eta 6.993 salaketa izan direla jaso da aurten urtean, beraz bada larritzeko zerbait, ez da Udane? Bai, alaxe da, eraso sexistak handitzen doa, emakumeen aurkako indarkeria handitzen doa, eta aurtengo mezuetako bat bada ezin dela hau normalizatu, eta hori ala, Donostian ere hori ari dira esaten, ez, indarkeria sexistarik eta emakumeen aurkako indarkeriarik ez, eta esan duguna, kopuruak gorantz doaz, mezua ere, sentsibilizazio mezua ere gorantz doa, baina honekin amaitu beharra daukagu, eta horretarako kontu handiarekin ibili beharrean, kontu handiz, eta lotxa eduki gabe gizonezkoek hartu dute ardura oraingoan, eta konplizerik ez dela nahi ere esaten ari dira emakumeak gaurkoan. Emakumeak ez bakarrik, gizonezkoak ere ikusten ditugu bat egin dutela gaurko mobilizazioarekin. Batzeko da hori, izan ere, seinalatuak, interpelatuak izango dira aurtengo mobilizazioan gizonak, bestetan ere bai, baina bereziki oraingoan ardurak hartzeko unea dela adierazi dute Euskal Herriko mugimendu feministatik, gizonek ardurak hartzeko unea dela, beraz, bada modu bat, ez, behintzat, haiek lokatzetan sartzen hastekoa, behintzat mobilizazioaren parte izatea. Bueno, Udane, laster izango dugu Donostiako kaleetan gertatzen denaren berri ere, eskerrik asko eta animo mobilizazioan. Mi eskertzei jarraituko dugu kontatzen zer gertatzen den Donostian.
ea zanpatzen gaituen indarkeria matxistaren aurka egingo dugula aldarrikatuko dugu gaur, baina baita urte osoan ere, eta albiste ditugu emakumekiko erasoak, erailketak, gaur ezaterako Nafarroan 8 urte eta 6 hilabeteko zigorra ezarri diote gizon bati, bikotekidea bortxatzeagatik eta mehatxatzeagatik, gertatutakoa onartu zuen gizon honek, ez da lehenengo kasua horrelako berria jasotzen ditugula, eguneroko ogia dela esan dugu, zuek ere nola jasotzen dituzu horrelako berriak, azkenean? Amorruarekin, eta apur bat, itxaropena galdu barik, baina sentsazio bat daukat ohitu egin garela, eta hori hor daukagula, de fondo bezala, abesti bat izango bazen bazala, baina ez dala konpontzen, ez dala buelta ematen. Orduan, amorrua eta nekea esango nuke, sentitzen dala bebai, ez? Eta impotentzia bebai. Da berak esan dauelez informazio gehiago dauz, manifestazio asko, eta erailketak jarraitzen direzolan gora eta gora, ez dut ulertzen, ez? Pentsaten eban kontrakoa izango zala. Baina naizta manifestatu eta gure eskubideak eskatu eta dana, ondino hiltzen gaituzte, da mehatzen gaituzte eta molestatzen gaituzte eta hori dana, ez da elkizean konponduko dan, ez? Zer egin behar dugun hau dana zeholan amaitzeko, ez da hitz. Kaleak hartzen ditugu, baita sareak, sare sozialak ere bai, aldarrikapenez betetzen ditugu, baina badirudi indarkeria geldiezina dela. Hori da. Gauzak ez dire aldatzen. Eta indarkeriekin batera isiltasunare badator, datuei errepasatu diegu orain dela gutxi bitutular nagusi izan ere, esan bezala, emakume 60 zenide batek edo bikotekideak hil zituen mundu mailan, bada azpimarratzekoa den zerbait, ezta? Emakumeak nork hiltzen ditu? Gehienetan, hain kopuru handian, hain gertuko norbait izatea, ez da kasualitatea. Ez da kasualitatea, azkenean hau, violentzia hau estrukturala da, eta badago espazio askotan eta modu askotan ematen dena, baina gero oso presente uki behar dugu, ez dela bakarrik etxeko espazioetara mugatzen, ez? Naiz eta hor berezitasun batzuk ematen diren, eta gero nola bikoten artean erabiltzen diren ere aurrak aipatuko nuke, eta bebai aipatuko nuke nola jartzen dugun, ez? Fokoan erabengan eta gazteengan, eta guk rebiziatu behar ditugula milaka gauza, gure heldutasunetik eta gure privilegioetatik ere, bai emakume edo gizon izan, ez? Orduan, apur bat hor usteagatik hori ere. Aipatzekoa da ez dela etxeko espazioetara mugatzen, hau da kaleetan eta egunerokoan batzutan agian badirela eraso batzuk, barneratuak ditugun erasoak, ez? Hain normalizatuak ditugunak gehien bat emakumeok ez garela ez da konturatzen erasoa jasotzen ari garenik. Bai, kulturalki onartua gauzela eta gaube onartzen dugu. Normalak izango balira bezalatzen dugu. Ez dugu salatzen batzutan ez garelako konturatzen bez, hori zeuk esan duzuna, ez? Eraso bat dala. Ekintza sexista bat dala. Esaten duzu, baina normala da, ez? Edo kostatzen zaigu hitz potoloa jartzea, ez? Hori, bebai. Edo, bebai, indarkeria oso normalizatua dago jendartean. Orduan, gero indarkeria mota desberdinak desgranatzen baditugu, hor daude, ez, dantzan bezala. Orduan, batzuk hor eroso bizi direla dirudi, eta beste batzuk, aipatu ditugun, ez, sentsazio horrekin. Orduan, hau da daukagun mapa. Mapa, earra. Indarkeria normalizatu horretan gainera, askotan emakumeok hartu ditugu ardurak, antolatu gara, saretu gara, gaur egun ere aipatzekoa da duela gutxi ezaguna izan zen mitu kanpaina hori, ez? Denok batera esateko gai izan gara, nosbait eraso bat jasan izan dugula, eta saretu gara, eta mahai gaineratu ditugu gaur egun dauden
jasotza ditugun eraso horiek edo gertatzen dien gertaera horiek gizonek aldiz isiltasunean jarduten dutela dirudi, askotan feministak omen diren gizonek ere ardurak hartu beharko lituzkela esan ohi dugu emakume feministok, zuek ere nabari duzue falta hori? Bai, nik esango neuke gero eta kontzientziatuago dauzela nire inguruko gizonezkoak behintzat. Da gaur egun existitzen direze maskulinitate eta hierrak eta olako gauzak lehen ezirian existitzen, da hitzaldiak eta zakizata gizonezkoak gero eta kontzientziatuagoa dauela esan behar dut. Asko falta dela ondino, bai esan behar dut. Gero eta gehiago dauz, baina ondino falta direz, ez? Mundua oso ondiza da eta matxismaren kontua ez da mengoa bakarrik, ez? Mundu osokoa da, orduan, pentsatote ez zituen behar dugu zela gure seme-alabak, semeak, ez? Baina gaur egungo umiak eta holan diferentiauak izango dirala, pentsaten dut. Denetari dago, ez? Gero ikusten dozu gazte batzuk eta zertu zaila, Horregatik esaten neban, ez? Non jarri behar dugun fokoa. Hori da. Gurasoak, ezitzaileak, dana, orduan, guk errebisatu behar ditugu dauzkagunak barruan, ez? Danok dakogu matxista bat barruan, errazista bat, eta orduan, nire burua begiratu behar dut, baina zenbat kostatzen jagun, gure kakitak begiratu. Barrura begiratzea eta onartzea eta zatea, naiz pizkat matxista nube bai. Kulturalki dano gara, berak esan dauen moduan, ez? Ze holan irakatzi dute eskolan da dana emakumeak hauen behar dabez, eta gizonezkoak ez, futbolean joazten badozu eres matxo, eta holako gauzak existitzen direz, ordino falta da. Kontra esan ez, beteri gaudela denok, baina lokatzotan sartu behar garela, ezta? Zuei ere pasa zaizue bizitzan zehar nosbait, gaur egun agian kontzientziarekin egingo ez zenuten zerbait? Agian, seguru bait, ezta? Nola, esplikatu, holako problemaren bat izatia... Ez dakit jarreraren bat onartu izana edo norberak jarreraren bat matxista den jarrerarik egin izana, komentarioak agian onartu izana, ez? Talde kuadrillaren baten egon eta zerbait entzun eta entzungorrearena egitea esaterako. Neuke askotan izan dut, ze imaginatu nire... nolakoa nazen, zei de txiste fazil, eta beti izan duda solakoak, da gaztioan nintzanean, gelditzen nintzane, danerien planeolan esplikazioak ematen da zagizet, da onja, temporiaz esateon, txistiak egongo direz, keizela negra eta zagizet, eta bestia, eta batzutan ja, intensio ja, aztertzen dut, esaten dut, honek mina nahi badau, oneri bai izango txat, bestian, egiten dut holan da, Claro. Da horreaz, berak badaki. Ez ara sartuko danetan, ez? Ez zituko dute, interesantia dana pentsaten dutena bena. Oneri bai izango txatu, oneri eske honek ez da baldatuko eta ez da nire interesekoa bez, ordune, baina, bai. Da batxutan, egiten dozu holan da, da listo. Jakin behar da ere, noiz merezi duen, ez? Hori ikasten dozu denborarekin, bardina esango neban. Diferentia zarenean horrek... Horra, ibiltzen duzunean ez, amorru hori ataratzen dozu gazteagotan eta gero ja, ere, gauza bat oso garrantzitu ez, apur bat elegidu egin behar dugu zela ze borrokak nahi dugu zan gure bizitzarako, eta hori da ere dara gure autoestima eta gure burua zaintzea, orduan, igual danatan ez gara sartu behar. Igual beti ez dut nire amorruari eman behar bidea. Orduan, zika. Super gauza txarra, en plan oso txarra bada bai esateot, ez? Baina komentari zu tontuak eta holan esaten duzu, nire energia horretan, gastatzia, ez, pasa. Norberaren lana ere bada, ez? Estea eta ikastea, feminismoaz ikastea, ez? Eta hori bada, emakumeen kasuan behintzat, egin beharreko, behintzat, ezkerreko ideiak ditugun emakumeetan etxertatu eta egun zerbait, norberare ezi behar dela ikasi behar duela, irakurri behar duela feminismoaz, ez bakarrik norberak bizi duen horretatik, baizik eta irakurri, eta... Ez? Eta badirudik gizonen kasuan oraingoz ez dela hain horrela izaten, ez? Eta beti duden salbuespenak. Bai. Bueno, bai, bardina, ez? Ezkenean batzuk privilegioetatik uste dute ez dutela behar, edo ere
beldur dute hori esploratzeari. Ze, azkenean, nik ere itengo honean, ez, neska mutila izan, danok bizi ditugula ere, ez, feminismoarekin edo beste gai batzuekin, gure beldur propioak, gure esploratze horri emateko, ez, erruak, ez dakit, urduritasuna, orduan horretaz ere hitz egin behar dugu, nola sentitzen garen honekin, hor fokoak jartzea, eta guk azkenean ez, saioetan ibiltzen garela gazteekin eta gurasoekin eta bar, ze garrantzitsua den jendeari galdetzea nola sentitzen den honekin, eta jartzea fokoa ere modu positiboan, ez? Azkenean hitz egiten dugu harremanetaz, eta harremanak nola eraiki nahi ditugun modu osasuntsuago baten, zuretzako igual osasuntsua gauza bat da, eta niretzako beste bat, horretan ibili beharko dugu, baina bide hori egiten da, orduan ez dugu aldatzen, naiz eta 35 urte pasatu, dugu aldatzen ja, ez? Nolako da, Jone, zuke gazteekin lan asko egingo duzu, nolakoa da gaur egun gazteek duten perspektiba gai honen inguruan? Orokorrean, bai nabaritzen dira, gelan, segun ze gai lantzen duzun edo nola planteatzen duzun erresistentziak, baina orain esaten nuena, ez? Modu positiboan planteatzen dozunean, haiek kontatzen dute, guk azkenean, abia puntutzat hartzen badugu sexologia edo mundu digitalan gertatzen dena, ez? Modu asko daude hori planteatzeko, eta modu asko daude haien gana heltzeko. Ni noa diskurtso batekin, ez, arriskuekin, dana beldurra, nire gorputza eta nire habitat hau esploratzea izango da, oso deserosoa, ez? Orduan, haien ganik zer jasotzen dugu, erresistentzia eta aurpegi desegokiak, ez? Orduan, hor guk bere pilak jipin garritugu, eta haiek entzun, haiekin landu, haien gana hurbildu, eta apur bat jaitsi, ez? Nire heldutasunetik ez nazu baino gehiago, nire etzako hori oso garrantzitsua da. Eta humilak izatea haiekin. Nerabeekin lan egiteaz gabiltzala, Iruki Larroxako kideekin elkartu zen pasaden astean Udane Arbeo lankidea, eta korte bat ere badugu horren inguruan, entzun dezagun eta komentatu dezagun, bai? Arartekoaren txostenak dio feminismoaren kontzeptua ez dela berdintasunarena bezain gertukoa eta ez dagoela hain hartuta batez ere gizon gazteen artean. Guk geletan sartzen ganean eta feminismoaren lanketak egiten ditugunean, guk pedagogia feministak lantzen ditugu, jasotzen duguna da feminismo eta berdintasuna baliokide moduan ulertzaren jarrera hau, ez? Gero egia da, hori izan eta gero agertzen dela matizazio batzuk, ez? Eta batzuk hasten dira izaten gaur egungo feminismoa, baina agian enau errepresentatzen zeren, agian erradikalegia eta bar da, ez? Claro, ulertu behar deguna da, haien gana heltzen ari den feminismoaren kontzeptu bat dela kontzeptu zehatz bat. Eta kontzeptua zeinak gizonak jartzen ditu nola daite puntuan edo ez, feminismoa zeinak badirudi defendatzen duela gizonak egon barutela emakumeen azpitik eta ez da hori. Baina gazte batzuengan bai badela nola daite barrura heltzen zain mezu bat, ez? Gero, orokorrean ere bai, egia da, feminismoaren kontzeptuaren lanketa egiten denean, emakume gazte askok eta gizon gazte askok ere bai, oso argi daugatela, feminismoa ez dela gizonen kontrako kontzeptu bat, ez da mugimendu bat ere, inondik inora, baizita dela, jendarte parekida bilatzen duen mugimendu sozial, politiko eta teoriko bat, ez? Orduan, kezkagarria da batzuk esatea feminismoak nahi dula gizonak emakumeen azpitik jartzea eta gainera erabiltzen dituzte izugarrizko datu pila bat, berdintasun legeak ditu hainbat apartado horretarako, ez? Badela diskriminazio positibo moduan irakurtzen den legeak eta bar. Claro, hezkuntza mailan gaude, eta ni hortik anabilitze egiten, hezkuntzan batean feminismo bezalako kontzeptu klabeak lantzea oso forma abstraktuan eta ez bate praktikoan gerta daitekena da sortzea horrelako eztabaidak, zentzuak batean eskatzen duten posizionamendu bat dezu batzea feminista edo feminista parametro hauetan eta agian berpentsatu beharko nuke nola edo ze metodologia erabili guztia landu ahal izateko gazteekin, zeren gure harritzen digun zerbait da feminismo bezalako kontzeptu barne hartzaile eta askatzaile bat ulertzen hastea zerbait zapaltzaile moduan eta hori da kezkagarria dena, zergatik heltzen aritzaile mezu hau. Zergatik ez dute bizi bestera batera feminismoaren gaia, ez? Eta evidentemente ordia sartuko ginake sare sozial digitalen dinamiketan, sartuko ginake feminismoaren gaiak berak daukan, bere inguruan daukan ezjakintasun maila handia ere bai, eta ez bakarrik gazteen artean edo jendartean baita irakaskuntza arloan, ze badirudi gaztea jartzen gabiltzela jo puntuan gizon gazteen jarrerak bihurtzen ari direlako edo kokatzen ari direlako kokapen erreakzionario batean, baina ez dugu hitz egiten adiez irakaskuntzan dagoen jarrerez.
edo dagoen ezjakintasunaz gaiaren inguruan, ez? Eta bueno, esatea argiki gazteak diela gure jendartearen isla, esan nahi, gazteak ez etorkizuna dira oraina, gure jendartearen bezala. Eta orduan behiratu beharko unika baita ere zabalean, edo forma zabalago baten zer dabilen gertatzen. Feminismoarekin, zerratik handabilen ultraeskuina antolatzen guztiz diskurso feministen kontra, mugimendu feministaren kontra, LGTB jendearen kontra, pertsona razializaten kontra, migratuen kontra, eta agian behira apur bat zabaldu ulertzen hasteko zer dabilen gertatzen gure geletan. Kameratzean Afrika zer da komentatu diguzuna? Eta bideo horietako abotsa, kanta egin genuela, eta grabatu neban, bi neskarekin da oso ondo. Esperientzia polita bai, beldur barik jarrera, ez? Hori da. Bira, eta askotan tokatu izan zaizu horrelako plataformetarako abestiak egitea? Bai, emakunderentzate publizitatea indo eta abestu indo bai, da bai, holako mugimendutan parte hartzea gustatzen jat. Eta nolakoa izaten da bertako giroa? Nola ikusten? Bai, arra imaginatu emakumezko ez hola ningura eta sentitzen da hor poteria eta politxa, oso politxa benetan. Hoita izango da, seguru, gaiara helduko digu berriz, nerabeak genituen mai gainean, eta nerabekin lan egiten du Jonek, Jonek konta eguzu, bideoa entzun da, badazpimarratuko zenuken punturik? Bueno, apur bat egoitzek aipatzen zuena, ez? Fokoa jartzen dugula, lehengoa ere hartuz, gazteengan eta gazteak direla arazoa batzuetan edo erdigunean jarri behar dugun arazoa, baina uste dut, aportatzeagatik apur bat igual, hori dela joera erreza, ez daukagun, hau da errebisatu behar dena eta ez dena. Ze guri gertatzen zaigu ere, gure lanan telefonen asuntoarekin eta zer egiten duten interneten eta horre ere dago errebisatzea guk egiten ari garena, haiek eredu izateko, eta honekin berdina. Orduan, guazen ikustera eta irakurtzera guztia apur bat modu zabalagoan. Hori da apur bat daukadan sentsazioa denbora guztian. Sare sozialez hitz egiterako mugimendu feministak ere ohartarazi du abesteko izan daiteken arren mezu faltsuak azkar zabaltzeko, iraintzeko, gorputza kontrolatzeko bidea ere badirela, gazten artean zuk ere igarri duzu horrelako mezuen zabalpena edo zer esaten dizute gazteek? Bueno, irakurketa da apur bat, mundu fisikoan bizi izan dugun eta bizitzen dugun kontrola isladatzen dela mundu digitalean, modu desberdinak egon aldirela hori bizitzeko, baina elkarrekin bizi aldira ondo. Esan nahi dut, interneta ez da, interneten gertatzen den guztia ez da txarra. Eta horrekin ere daukagu apur bat, peleita. Haiek daude haien harremanak garatzen ere hortik eta guk ere, orduan, guazen erakustera, ez? Erramintak eukitzea, hor bizi dutena begiratzeko irizpide batzuekin, baina hori hitz egiten eta lantzen egiten da, sentsibilizazioa egiten, haiekin egoten, haiek entzuten, eta haiek ere haien burua babesteko erramintak jasotzen, ez? Eta nik nire burua babestu dut nire bizitza guztian, kalean iuntasunagatik neukan beldurrarekin, eta jarraitzen dut hori izaten, orduan, interneten, eske egin aldi date, interneten ez zaituzte ikutzen, baina gure emozioak berdinak dira interneten eta mundu fisikoan, hori ere garrantzitsua iruditzen zait, orduan, erramintak behar dituzte, ez alertak denbora guztian. Eta laguntasuna, akonpainamendu bat, mimoarekin, begiratzen eta ulertzen, ez? Danok behar dugu ulertuak sentitzea. Orduan, haien espazioa importante bat ez dugu ukatuko. Dirudi gainera, gazteak eta sare sozialez hitz egiten dugunean, zerbait txarrez hitz egiten ari garela, ez? Dirudi gazteek ez dakitela jokatzen, ez dakitela jarrera honik izaten, dena gaizki egiten dutela. Jarrerak eta jarrerak egongo dira, ezta? Claro, jarreak eta jarreak egon dira, eta gainera, nerabeak eta gazteak garenean, hasten garela esploratzen, ez? Eta esploratu aldugu hil arte, baina esan nahi dut, hori behar dugu, hori da plazera ere, hori da bizitzea, eta nik apur bat, ez da jartzeagatik bakarrik puntu positiboa edo nista, baina
ere ematen digula, bai zaindu behar dugu aurrak, zergatik daude aur txikiak hor bai jarri behar dugu fokoa. Ezin dute egin berdina 8 urtekin edo 18 urterekin. Hor, zeo zer, egiten ari gara, txarto, hori argi dago. Baina, guazen hori ikustera, baina ez debekuarekin. Debekuarekin ez dugu esten. Debekua aipatuta, nerabeak baino aurrek mugikorra beranduago izan ez dezaten ere egiten dute borroka guraso batzuek, agian espazio horretara beranduago iristeko, ez dakizuen gertutasunean ere ikusi duzuen hori, iniziatiba hori, ez? Aurrak beranduago mugikorrarekin eta beranduago hasteko hori. Entzun izan dut, zen neuk ez dekote bumerik, eta albuan bez, baina ikusten dut nire lagunak da holan komentaten da hori, nahi da bela beranduago izatia mobilia eta denbora izango da beia horrea ibiltzeko, baina eurek eskatzen dabe eta zer egingo zu, umiak eskatzen badotzu. Ama, mobilia, ama, ez dakit zer, neuk ez dakit, baina izan behar da zelan azaldu. Mugak jarri. Wow, bai, muga jarri baina zelan, ez da erraza, ez da bat erraza, eta umiak azten badira horan konfrontatzen dolan zelan eitzen dozu, ez azaltzia, mugak ipintzia, ez dakit azalduz, Horrela, eta batzuetan bai, beste batzuetan ez, baina, bueno. Ez da, ez esan behar, azkenean mugikorra ere beste plaza bat ere bada, ez? Sozializatzeko plaza bat. Zu artista izan da gainera, sare sozialak ongi ezagutuko dituzu. Horretarako, ona da, niretzako, sare sozialak eta holan ondo dauz, dana ondo dau, ondo erabiltzen baduzu, ez? Kontrolagaz, da sare sozialak osonak dira promozionatzeko, bakoitzan lana, eta umientzako bai sozializatzeko ero, ze euren artean ez da berbaitzen, nola, sozializatzen direz, orduan importantia izango da. Baina kontrolagaz, da kontrola zelan egin kontrolatu? Beste kodigo batzuk daude, baina beste kodigo batzuk naiz eta egon, harremanantzeko ez dago beti arazo bat horrekin. Eta hori bai puntu bat da, ez? Beti dago arazo bat, edo guk beldurra dugunez arazoari jartzen dugu erfokoa. Ze jartzen badugu beste zeo zerrekin, berdina izan daiteke, ez? Bai. Orduan, bueno, eta jartzen dut hor puntua, adikzioa sortu aldute, zer ematen digu beldurra, egotea mugikorrarekin denbora asko, dependentzia, edo hor gertatzen dena. Nik ez kontrolatzea. Ze kalean gertatzen dena ez duzu kontrolatzen bez. Bertan dagoen diskurtso agian, gurasoei gehien bat edo, gehien bat gurasoei beldurra horrek emango diez, haien aurrek jaso dezaketen diskurtso hori, eskuin muturarekin loturik dauden diskurtsoak zabaltzen ari dira gehien bat. Eta, esan dugu hasieran ere, zazpiterretan hasiko zirela adierazpenak ematen Iruñean, beraz, Iruñeko kaletara egingo dugu salto. Es muy claro. Si no eres parte de la solución, si no eres solución, eres problema. Es un mensaje que interpela directamente y fundamentalmente a los hombres, pero también a los medios de comunicación, a las instituciones y a la sociedad en general. Y además del lema, que es el lema principal de este año, también el que la vergüenza cambie de bando. Estamos ya hartas de ser nosotras quienes tenemos que pasar vergüenza, quienes tienen que sentir vergüenza son los agresores, son aquellos que nos agreden y quienes nos violentan diariamente con las múltiples formas de violencia sexista. Sí, poco más que añadir. Este año, pues como otros años, nos centramos en un tema y como llevamos ya mucho tiempo que al final las mujeres nos hemos juntado, las feministas nos hemos juntado, hemos hecho huelgas generales, nos hemos manifestado, hemos gritado, nos hemos juntado y hemos llorado, entonces creíamos ya que este es el momento, ¿no?, de que no recaiga en nosotras, sino que recaiga en quien nos agrede, las instituciones, y que se pongan los medios para acabar con esto, desde todos los hombres a las instituciones. Un poco el mensaje es claro este año. Las instituciones hoy se han concentrado en varios lugares, pero ¿creéis que el resto del año hacen políticas adecuadas?
Bueno, es verdad que avanzamos, pero que se avanza lento, que cada vez es mayor la implicación que tienen las instituciones en la lucha contra la violencia contra las mujeres, pero también es verdad que quedan muchos huecos por cubrir y mucho más entender el problema que tenemos de violencia sexista como lo que es en realidad, que es un problema que es algo estructural, que las políticas han de ser transversales y que al final el que bienvenidas las leyes, bienvenidas los cambios de políticas, pero al final si no se ponen los medios suficientes, si no hay dotaciones económicas, si no se incide en que se cumplan los protocolos tanto en sede judicial como en las diferentes policías y demás, de nada sirve o de muy poco sirven todos esos avances que poco a poco vamos consiguiendo. Y a la vez en Nafarroa tenemos la suerte de que no acceden a las instituciones, pero tampoco podemos obviar el ascenso que está teniendo la ultraderecha y quienes niegan la existencia de la violencia contra las mujeres. Nola baloratzen duzu eraso salaketen igoera? Bueno, guretzako salaketen igoera datu importantea da eta kontutan hartu beharrekoa, baina gogoratu behar dugu, batetik erasoen salaketa horrek ez duela esan nahi eraso gehiago dagoenik, baizik eta emakumeak animatzen direla salatzera, hori guretzako importantea da, ze esan nahi du zerbait ongi egiten ari dela, gutxi baldin bada ere, baina zerbait aldatzen ari dela, eta bestetik ere gogoratzea egiten diren aste hontan, pasan astean atera ziren datuak, genero indarkeriaren kasuan 30% baino ez dira salatzen, eta eraso sexualen kasuan, uste dut, 20%, baino ez dela salatzen, esan nahi dut, hor askoz handiago dela, salatzen ez den kopurua, salatzen dena, baino ez, eta horrek ere arrazoiak ditu, emakumeak konfidantzazko espaziotan salaketa ahal izango bazituzten, seguruenik beste zifrak bestelakoak izango ziren, askoz altuagoak eta deserosoagoak ere batez ere instituzioentzat. Gazteleraz aipatu duzu, baina euskaraz esatearren, zein da gaur helarazi nahi duzuen mezua? Bueno, guretzako gaurko mezua argia da eta oso zuzena, gizonezkoei batez ere zuzendutako mezua da. Haiek ardura hartu behar dute indarkeria sexistari dagokionez, eta ez baldin badira konponbidea, arazoa izango dira eta arazoa izaten jarraituko dute. Eta ez du balio esatea sare sozialetan ikusi dugun bezala, ni ez naiz, nik ez dut egin. Ez da zertan zuzenean egin behar danok dakigu nola funtzionatzen duen emakumeen kontrako indarkeria, estrukturala dela, eta horre izeberra punta horretan dauden kasu horiek ez ziren gertatuko bestelako erasoak, txikiagoak edo normalizatzen ditugun guzti horiek egongo ez balira. Gracias. Feministako kidaren adierazpenak, entzun berri ditugunak, hainbat gai mahai gaineratu ditu, eta hemen dugu Irune Rejano lankidea, adierazpenak entzun berri. Kaixo Irune, entzuten gaituzu? Bai, Arratsaldeon. Arratsaldeon berriz ere, Irune, osorik entzuteko aukera izan duzuzuk Irune, bada azpimarratu nahiko zenuken esandakorik? Bai, hori da, galdetu diot eraso salaketen igoeraren inguruan eta aipatu duenez, larriak dira datu horiek, baino hala ere gauza on bat adierazten dute datu hauek eta da emakumeak animatzen direla salaketa hauek egiteko. Datuak larriak direla esan genezake beraz, baina badela emakumeek salatzeko pauso hori egiten dutenaren adierazle. Geroz eta denbora gaurrerago egin salaketa gehiago baldin badaude, ez dakigu, baina positiboa edo negatiboaren horrek esan nahi duena ere gogorra ere badelako, ez da, Irune?
Bai, hori da, hala ere aipatu dute Euskal Herrian 5 eralketa matxista egon direla eta instituzioetan eta komunikabidetan lan gehiago eta lan handiagoa egin behar dela adierazi dute eta azpimarratu dute. Instituzioetan, baita kaleetan ere, eta adierazpenen ostean manifestazio hasiko da laster Iruñean, beraz Irune utziko zaitugu, laster izango dugu Marifaren berri, eta esandakoa, laster gara bueltan. Bai, hori da, orain arte. Bada, adierazpenak entzun berri, zer nabarmenduko zenukete? Positiboa dela hori, jende gero eta emakume gehiago animatzen direla salatzen asuntua, baina egiten ez dabenak da, ondino egiten ez dabenak da beldurra dekotelako. Eta beldurra horreaz ez dakit zelan amaitxo aldan, ez? Ze imaginatu, akosauta izan zara edo bortxatua eta ezin dozula, beldurrangatik ero, danaganangatik ezin dozuela salatu horrek, suposatu behar dau. Kriston pisua eta psikologikoki eta daurdune zeo zerrein behar dugu horren kontra ez, gero eta emakume gehiago animatzeko. Horretarako neurriak ipini berdabez, ez? Niri etorten jat bebai burura, zer edu izan ditugun, ez? Zelan ikusi ditugun gure txekoak, zer eta zer aguantatzen, eta zelako, klaro, hori hor dago, eta fokoa jartzen dugu, ez, orain, emakume gazte edo heldu batek bizitzen dituen gauzak, baina zer ikasi dugu? Isiltzen, gure etxean, gauzak sartzen alfombran barruan, eta ikasi dugu, ez, etxeko espazioetan bizi izan ditugun joera oso matxistak, joera oso barneratuak, eta sentsazio hori ere ez da gurea bakarrik individuala. Esan nahi dut, danok daramagu pixu bat familiarena, eta aipatuko nuke ze garrantzitsua den sareak eukitzea. Pertsona asko daude bakarrik. Orduan, nik ez badekot, normalean ez indarkeria sufritzen duen emakume batek sufritzen duena askotan izaten da isolamendua. Orduan, naiz eta bera bakarrik ez egon, harreman bat hasten du, imaginatu, ez? Hau da adibide bat. Eta pixkanaka lagunak ez daude, bakarrik sentitzen naiz. Zelan kontatuko dut orain hau lotza badaukat, ez? Orduan, ze garrantzitsuak diren lagunak. Bai. Lagunak edo sare bat izatea behintzat, segurua den sare hori, ez? Familia, lagunak, kolegak, espazioak. Eta aldarrikapen bat ere, gure bizitza ez dagoela mugatua bakarrik harreman batera, ez? Harreman berdin zaitze motatakoa. Zei garrantzitsua izatea gure espazioa. Bakoitzak hartzen duena. Ez? Gaiaz, galdetuko dugu orain Bilboko kaleetan ari den Aiara lankideari. Kaixo, Aiara, entzuten gaituzu? Bai, entzuten nauzue? Bai, sirena artean ikusten zaitugu, Aiara. Zarata entzuten ari da Bilboko kaleetan, seinale ona dela esan genezake, jendeak bere aldarriak oihukatzen ari delaren seinale, Aiara, aurrera doa manifestazioa, denbora pasada hasieratik, ordu erditxo baino gehiago, eta, konta iguzi nola joan da manifestazioa? Bai, hori da, 7 pasata zizta manifestazioa eta dagoeneko ia abandora eltzear dago, hau da, gutxi barru, espero dugu, 5 minutu barru bedo ziurrenik odoletzera helduko dela eta bertan, urtero legez ez da, hitzaldia egingo dute, hitzaurrea egingo dute, eta adierazpenez gain, hasierako adierazpenez gain, berri ere hitz hartuko dugu Bilbo feminista zaretzen taldeak,
eta Bilboko kaleak lertzear daude, ezta? Gainera hainbat pankarta ikusi ditugu, eraitako emakumei ere keinu egin direte, maskara eta peto txuria jantzita, eta horrez gain oihuak, ezta? Adibidez, ointxe bertan entzuten ari garena, erasorik ez erantzunik gabe, konplizeaz bazara, arazoa zara, gora borroka feminista, autodefentza feminista, eta olako mezuak. Orduan esandakoa irati, Bilboko kaleak beste urte batez lehertzear eta indarkeria matxistaren aurka erantzun zuzena, eta mezu argia. Gizonek ere behingoz erantzunkizuna hartzeko exikitu du aurtengoan mugimendu feministak, hori izan da leloa erdigunean jarri dutena, eta Bilboko kaleetan hori irakusten ari dira, eta gainera esan bezala manifestazioa hasi baino lehen adierazpenak eman dituzte, zehazki Bilbo feminista saretzen taldeak eta Irati Sierrak adierazpenak eman ditu, eta lehen aurreatu bezala deialdi honetan 3 ideia nagusi jarri dituzte erdigunean, zeintzuk dira, deialdi honetan eraso sexistak salatu dituzte, horrez gain gizonek behingoz erantzunkizunak eurengan hartzea aldarrikatu dute, eta horrez gain oldarraldi misoginioa, hau da gizonek biktima papera hartzearena deitoratu dute. Alde batetik, azkenen urteetan emakumeok bizi ditugun oso indarkeria espezifikoak salatu izan ditugu, aurten itzuli nahi izan dugu eraso sexisten kontura, azken aldian Bilbon gorakada bat sumatzen ari garelako. Beste alde batetik, leloak argi uzten duen moduan, gizonei erantzunkizunak hartzeko eskatu nahi diegu, azkenean asko ikusten dugu gure inguruan, gizonek erasotzaileak kanpoan edo beste batzuengan identifikatzen dituztelako, eta erasoak iristen badira heltzen diren puntura, hori da inork ez dituelako lehenago mosten, beraz eskatu nahi dieguna da erantzunkizunak hartzeko, eta haiek dauden eta guri ukatuak zaizkigun eremu horietan neurriak hartzeko euren inguruko gizonek eta eurek beraiek geratzen dituzten erasoak eteteko. Eta azkenik lotxak aldez aldatuko duela esaten dugunean, salatu nahi dugu emakumeok borroka feministari esker lortu dugula gure ahotsa entzuna izatea. Gaur egun oso zaila dela indarkeria sexistaren existentzia ukatzea, baina horren aurrean topatzen duguna dela gure erasotzaileek orain biktima izan nahi dutela euren izen onaren garbiketaren izenean eta abar. Irati Sierra Euskal Herriko mugimendu feministako kidearen hitzak dira horiek, adierazpenak, eta, aiara, orain Bilbotik Donostira egingo dugu salto, manifestazioa amaitzen ari delako, baina laster izango dugu berri gehiago, Bilboko berri gehiago, eta, esan bezala, Donostira egingo dugu salto bai. Udane, entzuten, kaixo Udane, ea? Badirudi konexio arazoak ditugura, ez? Oraintxe bai, Udane, kaixo. Bai, Udane, entzuten gaituzu? Arratsaldeon berriz ere. Entzuten da, oihu asko, baina entzuten zaituztet uste dut. Ongi, entzuten guk ere fonduan entzute ditugu batuka den zarata hotxak, pankartaren bat ere ikusten dugu, mobilizazioa amaierara iristen ari dela ikusten da. Udane, nolako leloak entzu dituzu mobilizazioan zehar? Bai, bulebarren hasi dute manifestazioa, emakumeen aurkako indarkeria salatzeko batu dira eta kaleak hartu dituzte, eta amaitutzat eman berri dute oraintxe bertan manifestazioa ikus dezakezue, plaza pixkanaka doara, hainbat pankarta ikusi ditugu eta baita bandera more ugari ere, esan bezala, jendetza batu da, milaka herritar esan dezakegu, eta oraintxe bertan une batetik bestera hitza hartuko du Euskal Herriko mugimendu feministako kideren batek, gaurkoan, gizonek ardura har dezatela eskatu da, konplizeak ere badirela eta horiek ere erantzukizuna hartu behar dutela, eta ezin dela eraso sexista bat bera ere normalizatu eta horren aurreak kaleak hartu dituzte, olatu morea indartxo ikusi dugu Donostian ere, eta une batetik bestera esan bezala, bulebarreko kioskoan gaude, eta hementxe adostuko dute hitza bitartean erakutzen diezuek egu. Aurretik ere aipatu dut, aurreko manifestaren
manifestazioaren buruan 5 emakume joan dira, Euskal Herrian 2024an 5 emakume erail dituzte eta horiek islatzeko bat bera gehiago ere ez dela nahi oihukatu dute eta hementxe bertan, pankartan, aurtengo leloa ez bazara konponbidea, arazoa zara eta gizonek ardurak arditzaten eskatu dute beste behin. Autodefentsaren erakusle ere bada manifestazioa, indar erakustaldia dela aipatu dugu hasiera-hasieratik eta Donostian behintzat hala izan da udane, eta badirudi adierazpenak egingo dituztela orain, zuzenekora egingo dugu paso, ea? 130 biraia da, duela 20 bat urte emakumeen mundu martxako kontagailua martxan jarri zenetik. Besarkada bana zenien eta lagunei, Donostiako mugimendu feministak zuekin dago. Beste urte batez, aurtengo azaroaren 25ean kaleak hartu ditugu. Zoritxarrez oraindik asko dira mobilizatzeko ditugun arrazoiak. Jendartean, erabat normalizatuta ditugu erasoak, bortxaketak, beldurrak, erailketak, kenkariak, txisterak. Este sistema heteropatriarcal, capitalista, colonial y capacitista adopta nuevas formas para seguir sobreviviendo. El aumento de las agresiones sexuales, la violencia económica, las limitaciones, las situaciones de irregularización, el auge de los discursos de odio, el estigma social, el tratamiento violento de los casos de violencia machista en los medios de comunicación, la desigual distribución de los cuidados, la misoginia en las redes sociales, etc., no son casos aislados y forman parte de una violencia estructural, sistémica, patriarcal, que tiene graves consecuencias para la salud física de las mujeres. Son múltiples violencias, pero son solo una raíz. Indarkeria areagotu egiten zaie gainera, hamarkadetan zehar politika kolonizazioa jasaten ari direnez. Palestinako emakumeen kasuan bezala. Hemendik elkartasuna adierazten nahi diogu guztiei, bezarkadezkoa Donostiari. Urteak daramatzagu gauza berriak aldarrikatzen, eta zoritxarrez aldaketak oso motelako. Ardurak hartzeko unea da, guztiontzat. Arazoak arete erasoak salatzen dugunean gure eta zalantzak matzen dituenak. Arazoak arete lagunartean txiste eta komentariak moten ez dituzuenean. Arazoak arete erasoak pasan dugunean justifikatzen edo errua gurean pasen dituenean. Arazoak arete erasotzaia seinalatu bai, baina zuek jokabideak errebisatzen ez dituzuenean. Arazoak arete feministo urteetan zehar salatzen gabiltzan indarkeriaren aurrean erantzun ez dituenean. Gizon gehienek konplizitatea, justifikazioa eta gehiago matxistak desagarrarazteko eta salatzeko konpromiso falta izaten jarraitzen dituen. Zuentzako mezua zutena da, ez bazarete konponbidea arazoak arete. Los medios de comunicación también juegan un papel para la reproducción de la violencia machista, poniendo la culpa en la agredida, opinando con toda legitimidad en las tertulias, destapando detalles morbosos en cada caso, y aunque las ciudades también pueden ser hoy en día una red y un refugio, también son un medio para difundir mensajes falsos de forma rápida, para insultar, para controlar los cuerpos. La violencia está adquiriendo nuevas formas en el espacio virtual, y en estos espacios también tendremos que representar las herramientas de autodefensa. También en Donostia, en los últimos tiempos, la educación y las redes sociales se han revestido de racismo. Nosotras queremos... Donostiako zuzenekotik orain Gasteizera egingo dugu salto, Mikel López de Ziordia dugu bertan, kamaralari bezala, eta jendetza ikusten dugu plazan, Gasteizko plaza nagusian, dirudi ekitaldia egiten dabiltzala, aldarrikapenak entzuteko gai garen zuzenekotik. Ez gara adierazpenak entzutera helduko, baina, mobilizazio guzti honetan, abarmentzekoa den titularra bada, lotxak
lotxak bando zaldatuko duenaren mezu hori, zuek ere horren arira baduzue zer hausnartu? Bueno, eske neu ados nau, lelorreaz, ez? Zebeti gara gu lan, eta gainera, errudun sentitzen gara. Neuke idatzi neban emakumeak kanta dekot, da horri buruz gaitzen dau, neska baten izan bortxaketa grupal bat. Bortxaketa brutal horren barnean gauza asko zeuan. Epaiak egiten utzen galderiak biktimari, que llevabas puesto, igual eras muy maja, tolako galderiak, eta jendiako lan, da gero sare sozializ da, ez daki zer, ez estasuna no seke, ez daki zer, ulertzen zelan bihurtu zen biktima erruduna, kulpablia izatera pasatu zen. Ordune horrezegatik jendiak ez dau denunciaten da gana, da zeuk sentitzen duzu lotxaria, eta ez da zure errua, eurek sentitu behar dabe lotxaria. Kontua da, ni horrekin justo geratu naz, eta ze garrantzitsua jakitea nola transitatu lotza hori eta nola transitatu erru hori, ez? Hor dago, ze, karo, bai, aldatuko da bandoz, baina nola, ze lotza seguro sentitzen dutela ere, askotan igual lotza sentitzen dutelako gauza askotatik erasotzaile dira, edo auskalo, ez? Orain ez dugu jarriko hor fokoa, baina danon asuntoa da hemen ezin dutela kudeatu gertatzen ari zaiena. Hau da, berdin zait izatea sentitzea txiki zure alboan emakume bezala, edo dana dala, kontue da oso ondo dago leloa, baina oso bide motela dela kudeatzearena gertatzen zaiguna emozionalki, ez? Orduan, lotxa ezin duzu hartu eta bota eta errua, ez? Hori, zergatik sentitzen dugun eta bidetxoak zabaldu, gorputxari bidetxoak zabaldu, ze buruan geratzen bagara ere, zaila da, orduan emozioak ere, eman behar diogu, berdin zait, dantzan edo aldugun bezala, hitz egiten, ez? Lotxa hori sentitzeko, ez? Eta apur bat beste forma bat emateko. Agian uste duzu mutilak ez dira interpelatuak sentitzen lotxaz hitz egiterako orduan, hau da, kontzientzia falta izan daiteke agian, erasoen aurreko kontzientzia falta edo berdin zaiela zeri tiraka esan duzu lotxarena? Orokorrean ez dute ikasi. Ez dute ikasi, ondino, edukazio asko falta da. Claro. Da, inteligentzia emozional gehiago eta artifizial gutxiago, bakizu? Bai, baina bestea dator hau, eta hau motela da. Hau motela da. Horrekaz beroan behar da, irakatsin berjakie, klasian, etxian, ez dakite, ez dire ez da konturatzen bez, batxutan, barkatu, ez badutza zuzaten, ez dira konturatzen, faltaren batein dabela. Tio, eske, zein hori, eske, bale, zaten dozu. Baina ez. Eta gainera parkatu ez, tio, parkatu ez, pentsatu harinago. Da hurrengoko baten pentsako da beta ez da behingo, baina horretarako, egon behar galeran tik, hori ez. Eta pentsatu ere, sentitzen duzunean zergatik jartzen zaren arroputz, ez? Ez como, babesa da, zure babesa da, baina pentsatu hori zergatik, eta zergatik ez, igual ni ere jarri naz arroputz, ez? Baina esan nahi dut, danok eukin aldugu zara tik batzuk, ez dira zenak igual egokienak, baina zergatik sentitzen dut hori, galdetu, ez? Eta nola eman aldiot beste bide bat, hori ere da lantzea, igual ez noa ikastaro bat egitera zuk izan duzuna, ez? Orain dauzen ikastaro milaka eta ondo dauz, eta egon behar dira, baina ez da dena guztientzako, baina danok hartu aldugu parte honetan, orduan, pilak. Pilak! Ez que zakit, pilak. Bai, ados. Horrek lotu duta, sentsibilizazio kanpainak eta geroz eta ugariagoa dira. Zer iritzi duzu horrelako kanpainan inguruan edo ikastaroen inguruan? Uste duzu benetan baliagarria direla etorkizuneko helduei begira gehien bat? Batzutan badirudi gazteak garela ikasi behar dugunak, ez? Baina badira helduak direnak ere ikasteko, denok ikasi behar dugu. Bai, ikasteko danok deko, bai, hori behar dugu. Baina preste egon bezara, aldatzeko eta onartzeko eta ez badozu nahi, baina ondo dauz iniziatiba horiek, noski baietz.
zelan amaitzuko dan temporia behar dugu gauzako lan resultatuak da lan ikusteko pazientzia beba eta ez deko guze kantzata ozelako, nahi dugu ja benga, ja izatia. Baina gero atxara behiatzen badau tio, lortu dugu zen dana, oinarte, esaten bueno, da horrek lortu dugu pazientziaz, orduan paziente izan behar gara. Da holako iniziatibak egin, da landu eta landu, eta borrokatu. Eukin aldugu sentsazioa egiten direla gauzak, baina zurrunbilo bat ikusten dugu, ez? Ez dugu ikusten gauza argirik. Mundua ez da argia. Mundua ez da argia. Orduan, kaos honetan ere bizi behar dugu. Orduan, bueno. Bai, kaso honetan bizi gara eta atzera begiratuta badirudi ezetz, baina bere bidea egin du mugimendu feministak. Lehen adibidez, bazirudien salaketa egitea bera ere, gaur egun ere bada zaila, ez da erreza gainera emakumeok, lehen aipatu duzu jasaten dugun eraso bikoitz hori, ez? Alde batetik erasoa bera eta ondoren epaiketa bera ere badela erasoa eta askotan emakumeek benetan ez dutela txartoago okerrago pasatzen dutela ondoren pasa behar duten epai hortatik erasoa berarekiko baino. Ez? Inguruan edo, gehien bat zu gazteekin lan eginda ikusi izan dituzu horrelako kasuak? Batzuetan aprobetxatu egiten dute, igual tailertxo bat kontatzeko, ze igual ez dute izan beste espaziorik eta seguru sentitu dira, eta orduan, klaro, gero hor esku hartu behar da beste puntu batzuetatik, ez? Baina badaude asko isilik eta asko konturatu gabe. Igual konturatzen dira zeo zer arazo bat dela, hor. Gaiari orain Iruñara egingo dugu salto, Marifaren protestaren aurrean baitago Irun Errejano lankidea, gora borroka feminista leloa oiuka dabilen neska eta emakume, feministak atzean dituela. Kaixo Irune, entzuten gaituzu, hainbeste ahots eta oiuen artean. Entzuten gaituzu? Gutxi gora bera bai. Gutxi gora bera bai. Gora borroka feminista, manifestazioa abiatu berri da eta Carlos Hirugarrena etorbidean gaude. Jendetza hurbildu da, orain bai jendez gainezka daude. Ez gainezka dago Iruñeko kalea ere, Donostian amaiera mandiote mobilizazioari eta lotxa bando aldatuko dela azpimarratu dute. Olatu more indartsua izan da Donostian, Iruñakoa ere hasiera-hasieratik horrela izaten ari da, ezta? Bai, hori da, eta gainera nabarmenduko nahiko nuke gizon asko daudela hemen gaur. Emakume asko, baina baita gizon asko ere. Ospatzekoa dela esan daiteke hori, bada aurrera pauso bat agian mobilizatzeko indarra edo zerbait egitea, baina, pankartaren mezua ere irakurriko dute gizon horiek, espero dugu baiet. Agian hurbilduko gara pixka bat, hemen pankartan irakurri dezakegu, ez bazara konponbidea arazoa zara eta yes all men. Esan berri duguna, ez, gizonak ere badira mobilizazio honetan epatzekoa dena, agian aldaketaren partearen hasiera dela esan genezake, ez? Ea gizonek haien ardurak hartzen dituzten, zen erraza da batzutan ez, mobilizazio baten parte hartzea, baina egunerokoan ere egin behar da lana. Hori da, ez da gaurko eguna bakarrik, baizik eta hemendik aurrera gauzak aldatzea eta gizonak ere horrelako egunetan parte hartzea eta gauzak benetan aldatzea. Aukera izan alduzu bertako emakumeren batekin hitz egiteko, protestan dabilen pertsonekin hitz egiteko? Bai, saiatuko gara haiekin hitz egiten, zer moduz aldatuko gara lekuz. Kaixo, hitz egin dezakezu?
Ez? Zer? Bale, ez la momentua. Esan digute momentu honetan ezin dutela hitz egin, baino aurrerantzean saiatuko gara haiekin kontaktuan jartzen. Ongi da, Irune, ez da erreza eta mobilizazio erdian pankartan bertan dagoen horbaitek hitz egitea. Bueno, Irune, ea, kamara ere ez den erortzen, falta zitzaiguna. Geldituko gera hemen manifestazioan zehar. Ongi da. Platora ingo dugu berri salto, eta ea mobilizazioan bertan dagoen batekin hitz egiteko aukera dugun, Irune, eskerrik asko. Zuei, orain arte. Bueno, ia kamara erori da, jo, falta zitzaiguna. Ikusten, gizonezkoa badaoz, gero eta gehiago. Bai, gizonezkoak aipatu ditugu, eta izan ere, mobilizazio honetan gizonezkoak ere badira protagonista nagusi. Eta, orain badirudi Donostira egin behar dugula salto, esan dugulen mobilizazioa amaitu berri dela, eta udanek agurra egingo digu orain, eta balorazioa ere bai, kaixo Udane berriro ere? Kaixo, entzuten gaituzu? Kaixo guztioi. Kaixo, ea esan dugu... Bai, zuek ne? Bai, entzuten zaitugu, orain bai. Esan berri bezala, Donostian amaiera eman diozue mobilizazioari, olatu more indartsua izan dela azpimarratu duzulen ere, baina, konta eguzu nola baloratuko zenuke Donostian eginiko protesta? Bai, aurretik ere esan du, zuk ere hitz horiek erabili dituzu, olatu more indartsua ikusi dugu, herritarrak emakumeak antolatu eta kalera atera dira indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egun honetan. Batukadarekin hasi dute arratsaldeko mobilizazioa, emakumeen etxetik bulebarreraino batukada entzutetxua egin dute, aurtengo eta orain arteko eraso sexistak salatu, eta horiei muzin egiteko bulebarrean ekin diote mobilizazioari arratsaldeko 7:00, eta jarraian abenidatik Kursal aldera egin, eta berriro amaitu dute. Herritar asko batu dira gaurkoan hemen, eta lehenik eta behin gogora ekarri dituzte aurten izan 5 erailketa, 5 emakume hil baitituzte 2024 honetan, eta manifestazioaren buruan 5 emakume joan dira antortxa banarekin hori islatzeko simbolo hori eman dute aurrera horiek, eta ez dira normalizatu nahi eraso horiek. Baina goratu dute 21 urte hauetan, azkeneko 21 urte hauetan, 30 erailketa izan direla, eta hori hala, urtengo leloa izan da, ez bazarak bidea arazoa zara, eta gizonek harturak arditzaten eskatu dute, eta horren bidez, gizonezko horiek erantzukizunak hartzeko deia ere egin dute, inguruan, etxean, lagun artean izaten diren jarrera matxista horiek salatu dituzte, eta horien aurrean, planto eta aurre egin behar dela gogoratu nahi izan dute gaurkoan baita ere. Arazoa baitira bestela, inguruak joerak aldatu behar ditugu, eta horri aurre egin erasoek normalizatu. Bestalde instituzioei dei egin diete, eta prebentzio tailerrak, prebentziorako ekimenak antola ditzaten dei egin diete kontzientziatzeko eta eraso hauek prebenitzeko. Aurrekoan 3 kilarrosarekin izan ginen, gizarte ekimen kooperatiba da, eta tailerrak ematen dituzte gazte askoren artean, eta aipatzen genuen, ez da, gizonen gazte asko urruntzen ari direla mugimendu feministatik, hori ere kezkagarria da. Horren aurrean sentsibilizazio ekimenak aurrera eraman behar direla ere aipatzen zuen. Hau ez da gaurkoan kalera gara, kaleak hartu dituzte emakume zein gizonezkoek egoera salatzeko, baina bihartik aurrera ere asko dago egiteko, eta hori gaurko egunaren arira, gelditzen den azaro honetan ere, hainbat ekimen eta egin dituzte emakumeen alde eta indarkeria aurka. Beraz, ezin ahaztu eta ezin normalizatu
gaurkoz daukagun egoera hau. Normalizatu ezin den egoera bada eta salatzekoa, egunerokoan salatzekoa, datu hitz egin dugu hasiera-hasieratik, baina datuak pertsonak dira, bizitzak dira eta finean badugu zer borrokatu. Eskerrik asko Udane Arbeo, Donostiako jarraipena egitearren eta hitz egiten joango gara eta Bilbora egingo dugu orain Donostiatik salto, bai? Esker zuei ondo izan. Udane, esan bezala Bilbora egingo dugu orain salto, Aiara, kaixo, entzuten gaituzu? Bai, baina itxaron barko dugu apur bat, justo abesten hasi dira, eta benitzaldia bukatzean, uste dut izango dela egokiagoa konexioa egitea, justo abesten ode momentotan. Ez zaitugu ondo harrapatu, Aiara, laster izango gara bueltan, platora itzoleko gara beraz. Esandako guztiarekin baduzue zer esana? Aipatzen ari garena, ez? Azkenean, sentsazioa da asko dagoela oraindik egiteko, fokoa ez dugu jarri behar bakarrik pertsona batzuengan edo ez bakarrik errebisatu behar dutena gizonezkoek, baizik eta bai, baina danok daukagu hor zeozer egiteko, zeozer emateko, zeozer buelta emateko guregan, ez? Orduan, lehen esan dudananik, apur bat pilak ipintzen jarraitzen behar dugula, eta bai hori, ez? Udaletatik, instituzioetatik orokorrean, ere, nora heltzen dan eta guk ere formakuntzak ematen ditugunok, ez? Edo bestelako espazioak sortzen ditugunok olako gaiak lantzeko, berdin zaite gizartetik edo artetik edo danalakoa behar dugula ere finantziazioa eta gure bide hori egiteko zera, ez? Orduan, bai, pimorea, baina gero guazen politika honak egitera eta politikak aldatu behar direz, legeak eta gauz asko, adibidez regularizazioarekin batera arazo asko etortzen direz, ez? Horratxian ikusten direz emakume asko eraiak izan direla bai, eta akosautak izan direla, baina ilegalak direnez ezin dabe denuntziatu, eta holako kasuak gertatzen direz egunera. Orduan, regularizazioaz violentzia sexista murriztu ingo ditzak, eta horrek jentiak ez daki, adibidez, neuke nire kasuan da badaki dalako, baina holako kasuak egiten da, izilpean geratzen direz, beldurran gati, beste nire, bai, beldur gehiago. Hori da. Zapalkuntza bikoitza dela hori da. Instituzioak aipatu berri ditugula, Jaurlaritzari hainbat alderdi politikok eskatu diote diagnostiko bat egitea egoera hauen inguruan, eta albistea ere badugu guk gurean 11 telebistan, ea pasoa egiterik badugun albiste honi. Diagnostiko sakon bat egiteko aukera genuela uste genuen. Erreparazioa behar duten horiek nola ulertzen duten jakiteko. 70 emakume eta haur hauen senidekin hitz egitea proposatzen genuen, jakiteko nola bizi izan duten, hau guztia. Eta legea berritu dela eta biktima hauen senide eta lagunekin erreparazioaren inguran eztabaidatzeko proposamena eta beharrak identifikatzeko proposamena egongo litzateke, ate hori zabaltzen dugu. Eta behin diagnostiko hau noski konpartitu behar dela, eta hau osagarritu dugu zuen zuzenketei esker, biziraulen elkartekin, mugimendu feministako elkartekin batera. Diagnostiko horrek plan bat ekarriko du, gidalerro batzuk ekarriko ditu. Aurre hartu behar diogu gaur egunen emakumeen indarkeri matxista
nolabait ukatzen eta utxaltzen dituzten mezuen aurrean, nolabait jakin badakigu espazio digitala hartu dutela eta nolabait jende gaztea dute jomuga. Baina ezin ahaztu gure gizartea eta gure gizartearengan jarrita daukagun konfiantza. Gizartearen zati handi bat eta baita ere gazte jendearen gehiengo bat berdintasunaren aldekoa eta badagoela batetik eta bestetik indarkeria matxista larritzat hartzen dute garbi eta argi. Gasteizeragoaz jarraian, mobilizazioaren amaiera heldu baita agerraldia egin baitute mugimendu feministako kideek, haien aldarrikapena kozen oihukatu dituzte plazan, eta Mikel esker mila eskerrak besterik ematerik ez dugu, izan ere Mikel López de Ziordia izan dugu beretan kameralari lanetan, eta esan berri digu 3 mobilekin ibili izan dela konexioa egoki egin alizateko, ez da lan erreza eta esan berri bezala, beste hiriburu askotan ikusi dugun bezala kaleak beterik egon dira mobilizazioa dela eta adin guztietako jendea ikus dezakegu oraintxe bertan plazan, pentsa genezake mobilizazioan bertan ere adin desberdinetako jendea izan dela, gizonak zein emakumeak, eta denak helburu baten alde, feminismoaren alde, iritzi desberdinak ere dituzten jendea mobilizatzen da, baina helburu batek lotzen gaitu guztiok. Eta, esan bezala Mikel, eskerrik asko, eta laster izango dugu balorazioa egiteko momentua. Eta, ikusi berri ditugu bai Donostiako amaierako irudiak, orain Gasteiz agurtu dugu, eta instituzioez hitz egiten gebiltzan aurretik, instituzioen inguruko albistea komentatzeko asmoa geneukan, eta emakunderen gaurko adierazpena ere ikusi dugu, esan bezala instituzioek lan handia egin behar dute feminismoaren alde, gizarteak ere lan handia egin behar du, baina instituzioek paper handia dute, beraik bai dute boterea gauzak aldatzeko, ez da? Bai, suposatzen da. Suposatzen, iniziatiba badaoz, baina gehiago egon behar direla pentsatzen dute. Askotan heltzea, ez? Planteatzen diren gauza asko ondo daude, baina ez da beti materializatzen. Orduan, diskurtsoak ondo daudela, baina behar dugu heltzea planteatzeko, egiten jarraitzeko, eta ez jendartaratzeko guztia. Orduan, modu desberdinetan jarraitzeko bideak ematen eta lantzen espazio desberdinetatik, ez? Milaka dauzela. Eta, nik aipatuko nuke ere ze zaila den kudeatzea kasu hauetan espazio seguruak eta psikoterapeutikoak topatzea eta finantziatzea, ez? Holako kasuetan, naiz eta elkarteak dauden edo bideak dauden ere hori alde ekonomikotik hartzeko, ez gara heltzen, eta danak ez gaude bide berdinean, ez? Eta hemen ere dagoela eskala bat, ez? Zuk esan duzuna, behan dauzenak ez dira ikusten, eta dauze... Piramide sozialian, badau jende askotan nau hor barnean, inbiziblia garenak, da kasu hau niretzako azpimarratzekoa da inmigranten kasua. Etxetan lan egiten dabela eta horko jabiak molestatzen da ez dakiz zer, eta ezin dabe denuntxatu beldurrangatik deportatuak ez izateko. Inbizibilizazioa dagoela horrez. Bai, eta ordune bermatzia segurtasun hori, baina dan hori, emakume guztioi, transexualak, immigrantiak, danak, emakumeak, danak gara berdinak. Neuri etortzen jatan ointze Eloio pelikula, eta dana doala eskalan, orduan. Holandeia, sozialadia. Ez galtzea fokoa hor, ez? Danok daukaguzala hemen privilegioak.
hemen egotea privilegio bat da, txuria izatea privilegio bat da, ez dakit. Hori beste kontu bat. Baina, bueno, zan nahi dut. Zapalkuntzak denok ditugula, baina egia da zapalkuntza desberdinak bizi ditugula pertsona bakoitzak, ez da? Ez da gauza bera emakume txuria izatea, emakume arrazializatu bat izatea, eta adibidez azaroaren 30 hartan, aurreko urteko azaroaren 30 hartan zaintza lanen inguruan hitz egiten, hitz egiterako orduan, bada emakume arrazializatuek ere salatu zuten zerbait, ez? Greba hori nork egiteko gaitasuna zuen, ziren emakume asko gehien bat, egongo dira salbuespenak, ez? Arrazializatuak zirenak ezin zutenak greba egin, ez zutelako aukerarik ere ez, hainbat faktorerengatik. Hori. Hori. Esan dakoa. Bai, eske hori da, gauza asko aldatu behar direla, eta hori da bat oso importantia, eta esan behar neban, hori nek salatu behar dut, bai. Irudiak ikusten gebiltzan, Bilboko irudiak, orain aiararekin konexiorik egiterik badugun, zaila izango da oraingoan ere, badirudi zailtasunak ditugura aiararekin berriz hitz egiteko, zarata handia izango du eta Bilboko kaleetan eta konexio arazoak ohikoak izaten dira hainbeste jende biltzen den momentu batean, baina badirudik, pinganiotik esan berri didate, Iruñean konexio egiterik badugula, Irune, Rejano, kaixo berriz. Irudiak ikusteko aukera izango dugu behintzat. Badirudi, pankartaren hasieratik not almen hori irakurri dezakegula, ez? Hori zer, not all men. Horregaz esan nahi gabe, not all men gizonezko guztiak dire gaiztuak ero zer. Ez dut ulertzen. Atara ziren denuntzia asko, atara zen kanpaina bat, not all men, mutilak esaten dela, nik ez dute egin ez, ez? Orduan... Naian, interpelatuak sentitzen diren momentu horretan, salto egin dute gizon horiek, ez? Orduan, ez duten nahi, sentitu dira, hori literal... Nire sartu saku horretan. Literalki, hori da. Ez dute gizon mota batekin zerikusirik izan nahi, baina agian hor badago lanketa handi bat egin beharra gehien bat gazteei begira diskurtso hori datzen ari delako. Gizon guztiak erasotzaileak ez direlaren erakustaldiak nahi dute gizon horiek, baina nahiz eta gizon guztiak erasotzaileak ez izan, emakume guztiak izan gara erasotuak noiz bai bizitzan. Ez da horrela. Horregatik lehen ere aipatu berri dudana, mitu mugimendu hori, ez? Bale. Ez que ez nekien esaten, not all men. Horrek zer esan behar dau, bale? Esan dakoarekin, azkenean denok ikasi behar, dugu zer ikasi egunerokotasunean, eta horietako bidea da, ikastaroak egitea, irakurtzea, informatzea, albisteak irakurtzea, kontzientzia hartzea, eta gizon gazteen inguruan da hausnartzekoa eta zalantzan jartzekoa ezer dela eta sentitzen dira interpelatuak gizon guztiak. Ezer dela eta hashtag hori zergaitik bada, ez? Egin duzun galdera hori zergaitik lelo hori? Not all men zer. Not all men are... Bakizu, ez dakit. Dator hortik, mutil guztiak ez garela hori, ez? Ez garela hori, bai. Baina bazara arazoan puntua. Orduan, horrekin, arduratzen dotzu gehiago zu ez sartzea saku horretan, hau da, sentitzen zara interpelatua, baina zu buelta, ez? Sentituko naiz, ez naz egongo talde presio hori, talde presioa poblazioaren erdia, ez naz sentituko hor baizik eta esango dut, amik gauza asko ditut hemen rebisatzeko, eta nire egunerokotasunean egin alditut gainera, ez da, eskenik ez util, eskenik ez ut jo, ja. Baina, zer egin aldozu? Igual, hasi altzara ez dakit,
zure etxean komuna garbitzen, inork eskatu gabe. Hor usten dut. Neuke berbaitzen dut holan feminista sagonez, baina badakite gizon asko dauzela holan normalak. Azken finean eskatzen duguna da berdintasuna, ez? Da lan aitzen dabenak, garbitzen dabenak, emakumeak zelan tratatzen, ondo tratatzen dabenak, errespetuak indolan, nire nebak adibidez super ondo ezituta dago. Bagizu, da en plan txapo. Ordune horren biharra neuria izan da, neukein dut, eta lagun asko deko da, solan dinotola, bai normala, ze bestia ez da normala. Emakumeak erailtzea eta hori ez da, erlitzake ez da normala. Beretzako ez da normala. Olako violentzia eta bullyinga eta holan ez da normala. Eurek dekote problemia. Problemaren badekote eurek. Baina neuk ezagutzen dodaz askotan nire inguruan dauzenak, eta seguro ondo ezituta dauzela, zen nire ondoan ezin dozu gauza batzuk esan. Ez arrazari buruz, ez tamainari buruz, zen niri bullyinga ez dut gustaten. Edo zein motatako bullyinga, nire alboan, kontu zibide bazara, esaten dozuna, ordune, biharra bat da, eta badaoz. Eta badaoz. Indarkeria hori, ez? Indarkeria ez da beti indarkeria fisikoa, ez gabiltza beti... Ez, berbala, ero begira bateaz... Bai, eta begira bateaz hiltzen dozu bai, eh? Neri hiltzen dabe, begiradekin, begirada asko, wow. Bakizu ordune, horrek dana gizonezko asko badakite. Ikasten ari dira. Esanakoa, egia da, ez dira gizon guztiak berdinak, emakume guztiak berdinak ez garen eraberean. Emakume guztiok baitugu gure kontraesanak eta asean ere esan duguna ikastekoak eta berrikastekoak eta... Eta hemen, barkatu, hemen dator, joaten bagara basikora ez, nola ez zitu, aniztasunean ez zitzen bagara txiki-txikitatik, guk ikusiko dugu ze anitza den gure mundua, ez? Orduan, eta ikusi gabe bakarrik zein da nire mundu txikia, baizik eta, mundua. Ezberdinak dauzela, eta elkar bizitzen ikasi behar dugula. Baina hain simplea eta ingatza. Bai, hori da, eziketan, institutoan, klasian, baina juten bazara, klasera, eta dana badirez txurizak eta normatiboak eta zakizer, eure pentsako dabe, bai, euren errealidadia bakarra dela, eta errealidade asko daoz. Orduan hortik hasi bihar gara, ez? Bai. Danak batu, full, eta venga, ikasi bat besteaz. Baina, bueno, komplexua. Komplexua da. Esten ari direnak ere, eskolatan adibidez, diskurtso desegokiak dituzte askotan. Orduan, ez gaude revisatuak ezitzaile edo irakasle bezala batzuetan. Orduan... Eta gero etxian entzuten dozuna. Claro. Ze batzuta ikusten dozuna. Hau da, bueno, guztia. Erakusle. Aurrak finean, aurrak edotan erabeak gizartean erakusle besterik ez dira. Eta hor eragina izango dute bai familiak, bai lagun arteak, eta ama emeume podcasta ez dakit ezagutzen duzuen, baina badira guraso batzuk beldurrez ere adierazten dutenak ez, gurasoak etxean bertan ezin nahi dituztela aurrak era osasuntsu batean, ezik eta berdintasunean, eta baina ikaskalara heltzen diren momentu hortan, beste gazteekin elkartzen diren, aurrekin elkartzen diren momentu hortan, agian ez dut esango pikutara joaten dela ikasten duten guztia ez, baina eragina baduela. Baina planteatu, behintzat tik bat eitia buruan. Hori da. Eta hezkuntzan irakasleek, ezitzailek orokorrean badute zer egina. Eta guraso askok. Bai. Eta, gurasoak aipatu berritan, gurasoak noizbait hurbildu izan zaizkizu laguntza eske? Bai, guke saioak egiten ditugu ikasle, irakasle eta gurasoekin batez ere, eta gero, beste espazio batzuetan be bai, eta, ardurak, ez? Ardurak, beldurrak, eta hori da, dagoen sentsazio orokorra lantzen ditugun gai desberdinekin. Baina holan mezu bat izango zen, motel egin behar dugula, entzuten eta bagabiltzala bidean, ez? Guke kontzientzia jartzen dugunean ja, bagabiltz bidean zehoz ere egiten. Orduan, hor lasaitasun bat emotea ere ardura hori daukatenei. Modu laburrean zehoz ere esateko, hau esango nuke.
Agian antsietate puntu batekin ere joango zaizkizu hezitzaileak zure gana. Claro, zeo zer egin behar dugulakotan. Askotan ez dago momentu bat, guriaz, adibidez, heziketa sexualarekin gertatzen da, noiz egingo dizkidate galderak, igual inoiz. Eske heziketa egiten da ere eredugaren enean, ez? Nik nola harremanatzen naizen etxean, nik musukatzen naizen edo ez nire bikotearekin eta zer ikusten dauan alaba semeak, nik nola hitz egiten dudan, ez? Nire ingurukoei, nik nola hitz egiten dudan beste pertsonei buruz, eta beste pertsoneen erabaki gorputzei eta bizitzei buruz. Hau, hor dago, hor zaude egiten heziketa. Orduan. Bai, oso importantia esan duzuna ganera, etxean egiten duzun dana umiek ikusten dabe. Claro. Zeuen arteko erlazioia, zelan berbaitzen duzun, da gero konpizaten dabe, noitzako normala da, nire amako lan itzen dau. Pentsaten ebane mundu guztizako lan itzen dau, bale, ikasi behar dut. Bai, eta gertu geken, nik uste dut, ezten garen enean jendea ezagutu eta familia ezberdinak ezagutza ditugu momentuan, konturatzen garela norberaren egoera zein den, ez? Zer den bizi duguna, parentesi edo kakotxartean zer den normalena, privilegio ez ere ohartzen gara, askotan txikia garenean, etortzen zaiguna normaltzat hartzen dugu, eta hor gure aukera, gure erabakia izan behar da, hori deseraiki ikasten jarraitu eta deseraikitzen jarraitzea edo hori aurrera pausoak egitea edo ikasitakoarekin aurrera egitea. Hori da. Bai. Hatza da, Bai, onoski. Baina horregatik ezin ditugu bilatu Instagrameko tipak ezitzeko. Askotan nahi dugula manualak. Bai. Eta bizi behar ditugu pertsonak. Aipatu ditugu hezkuntza, instituzioak, baina bada aipatu ez dugun arlo garrantzitsu bat kultura dena. Afrika zuko ongi ezagutuko duzu kultura arloa, Euskal Herrian gehien bat feminismoari begira nolako egoera dugu Euskal Herrian? Feminismoa erua kulturan, neu posik nagoela esan behar dut, gero eta emakume gehiago ikusten direz postu ezberdinetan, ez musikian, artean, teknikariak eta holan. Gero industria musikalan ez horren beste, en plan beste postuetan, ez? Goiko postuetan, emakumeak ikusten duzu ofizinetan da holan, baina jefiak edo CEO eta holan ja hori kostaten da gehiago. Baina, bueno, apurka-apurke jungo gara holan ikusi ez holan zelan aiorakin dauen kanta hau zemat emakumea bezari dauzen. Ene bazan erdizi, ez da erdizi bezagutxan alda. Zemat gara, ez? Nire garaian bakarrik ginen lau. Eta 20 urte pasadirez, 20 piko ordune, imaginatu 25 urte pasata, behitu zemat emakume dauzen. Oholtza gainean, datzian bebai, argizak egiten da holan, artistiak, ez dakiz zer, kultura munduan, badauzela, ondino lan ez gauz parekauta, baina hortzen gauz zarata hitzen ari gara. Oso ere maskulinizatua izan da beti danik musikarloa eta Euskal Herrian pila bat izan da. Bai, mundua da gizonezkoa. Arlo guztizetan beti izan da, kiroletan, futbolean, rugbizan, musikan bebai. Bai, Euskal Herrian neu hasi nintzanean 3 pertsona ginen. 3 neska. Imaginatu. Eta hoien ez dakizen bat. Bai ez? Igual Sorkun? Sorkun, zelan da, Aurora Beltrán, Anari, da gero neu. Da gero geuratxian etorri zan Aiora. Baina 3 ero lau. Eta holan, da gero ja gizonezkoa dana. Bai. Bueno, orain itzuliko gara berriz ere kulturarloko gaietan hitz egitera. Orain Bilbora egingo dugu berriz saltoa, Aiara, orain aukera badugun zuekin hitz egiteko. Kaixo Aiara. Dirudin ez dugula aukerarik berriz Bilbora salto egiteko, baina esaten gebiltzala kulturarloan
oso garrantzitsua feminismo arlotik ere aurrera pausoak egitea, emakume referenteak sortzea, beste esparru askotan ere bai, ez? Baina kultura arloan ze garrantzitsua den, ez? Bai, oso garrantzitsua bai, behar dugu zulan referentiak. Eta neu zorizonez referentianaz arrazalizatu entzako. Ze ikusten baduzu emakume asko, baina baltza neu bakarra, beti, ondino. Nolako jasotzen dituzu? Neuk? Bai. Bueno, nire gentiaren partetiz, soposi dauzela, gure representantia zara. Plan, el Mesias, edo olako zer, telebizioan nagolako, da holtza gainean ikusten nabenian bebai, da ume txikinak, baltzak, ero hijituak, ero dana ikusten nabenian, esaten en plan, posibilidade bat dago, ez? Ze ondo da eskerrik asko lako gauzak entzuten dudaz, da bihotza betetzen jat benetan. Esaten, bueno, zertarako balizo dago egin jakua, bakizu? Itz politak. Bai, oso politak. Eta gero gainera esan dakoa, ez, apalkuntza ez da bakarrik emakume izatea, razializatua izatea ere bai bada kontuan hartzekoa Euskal Herritarron aldetik. Jaso izan duzu agian espero ez zenuen erasorik alde hortatik? Ez, beti espero neban dana. Preparata, txikitatik, beti haitzak esan da, bueno, ja, ber, preparatun bizara, txurizen munduan biziko zara, eta hauek izango direz problemia, eta txikitzatik superalgi izan dut dana, eta neunaz militantia txikitzatik, feminista eta antirrasista. Orduan, niretzako beti nago en plan alerta. Bai, pena da, ezin erlajatzia, baina eske holan da. Etxetik ataratzen eze momentutik, neunaia, fum, holan, a ber, eta denetarik entzun, bai, eta mobidiak izan dodaz, noski bai, eta izango dodaz. Ze hau da betirako, bakizu, eta emakumea izatea be bai. Bada agian emakume arrazilizaturen bati esan nahiko zenioke mezurik, hemendik? Nahi dauena egin aldauela, dana aiteko kapazarela, eta ez laga inor, holan ez zeu intimidatzen, ero ezin dozula gauza bat lortzen esaten, ze duezurra da. Gatzagoa izango da, bidea luziagoa izango da, baina ailegako zara. Borroka ginez. Eutxi bai, horretarako gaz. Lortu daitekela. Bai, gauzak lortu daite, bai. Ea orain bai, irudietan Bilbo, Iruñako karrikak ditugu zuzenean, ea aukerarik badugu zuzenekora salto egiteko. Badirudi jendetza bildu dela Iruñako plazan, pankarta ugari ikusten dira, baita norbanakoek daramatzaten karteltxo txikiak. Ez gara gaia... Badirudi laster adierazpenak egingo dituztela, manifaren amaierako adierazpenak. Izquierda hacia vuestra derecha. Eta, esan dakoa, erreferenteen garrantziez hitz egiten gebiltzan platoan, Jone, zuk gazteekin hitz egiterakoan erreferente falta somatze duzu? Bueno, erreferenteak direz dituztenak, ez? Eta gehienak bai sarean dauzenak, askotan saiatzen gara guk zabaltzen beste referente batzuk, haiek ez dituztenak ezagutzen, eske hau ez dugu ahaztu behar, sareek erakusten dute, haiek nahi dutena erakutsi, badakite nor dagoen atzean, orduan egiten dizute, menu bat, a la carta, zuk erosteko, zuk hartzeko, zuretako diseinatuta dagoen azukre digitala. Orduan, hor, guk ez baditugu erakusten beste gauza batzuk eta erakargarriak izan daitezkenak, ze hor dago, klaro, beste puntu bat, ez? Guazen egitera haiei erakarrial diotena, ez guk buruan daukaguna, ez dute gure gaztetasuna biziko, baizik eta haiena. Orduan, eske nik ukatzen badut zu gustoko duzuna, baina, guk gustoko duguna nik beti izaten diet. Ere kondizionatuta dago, dano gustoko duguna, orduan, guazen zabaltzera, aukerak. Aukera berriak, aukera desberdinak,
eta hortik ikusiko dute, ez? Orduan, nik askotan egiten dut, igual, olako saio batzuk ematen ditugunean, egiten dut lista bat, eta gauza desberdinak jarraitzeko. Eta gauza desberdinak jarraitzen, ere, zabaltzen dira. Eta agian ere, beste kontutxo bat, jarraitzen ditudan hainbeste berdin zait, pertsona, askotan dira, pertsona batzuk grabatzen direnak haien etxean, esaten haien burutik pasatzen zaiena, ez? Osa, edonork egin dezake hori. Zuri egiten dizu ondo? Ze batzuetan jarraitzen ditugu pertsona batzuk edo profil batzuk niri gertatzen zait, baina sortzen dute olako zirrara, naiz eta igual ez zaitut aguantatzen jarraitzen dut ikusten egiten duzuna. Orduan, guri gertatzen bazaigu, ia, 37 urtekin, nola ez zaio gertatuko ez 14 o 15, 16 edo 20 urte duten pertsonei. Orduan, bat ez konpasibitatea eukitzea ere, eta bueno. Ulertu behar ditugula gazteak ere eta duten posizio hori, ez? Agian ikasteko badute hori beraiek ere, guk agian hain oinarrizkotzak ditugun horiek, ez? Agian TikTok edo sare sozialetan kuskusatzen gabiltzala bideo oso bat ikusten badugu ere, diskurtso bat barneratzen dugu batzutan, ez eta gero kontzientzia izan, agian hori da, nez eta ez bat egin esaten dutenarekin. Iruñako irudiak ikusi berri ditugu oraintxe bertan, eta Bilbora egingo dugu salto Aiararekin, orain aukera bat dugun konexioa egiteko. Kaixo, Aiara! Kaixo Irati, bai, orain bai, dagoeneko gainera justu bukatu berri da manifestazioa, justu ekitaldia bukatu berri dute oraintxe bertan. Eta zer zan dute mugimendu feministako kideek? Hainbat kontu aipatu dituzte, azteko, txalaparta soinu artean sartu gara, udaletxe atarian sartu gara, eta ekitaldia bertso batekin hasi da, eta ondoren beste bat kantatu dute, eta beste hortan zer nabarmendu dute, jada ez erailtzea, jada emakume gehiago ez erailtzea, ezta? Horrez gain, Palestinar herria gogoan izan dute, izan ere gogoratu dute, gatazka armatuetan emakume gehiago bortzatzen dituztela, eta hori ere erdigunean jarri nahi izan dute, eta horrez gain, hainbatatu eman dituzte, eta horien artean, hirutik emakume batek indarkeriaren bat jasan duela, eta datu hori oso deigarria, oso lasgarria dela nabarmendu dute. Eta hori guztia zergatik gertatzen da, argi adierazi du mugimendu feministak, kulturaren bortxaketa kulturagatik, eta seinalatu dituzte, edabideak, gizonak, eta baita erakundeak ere, izan ere, aipatu dute eurak baitirela horren errudunak. Horrez gain, oldarraldi misoginoa salatu dute, hau da gizonezkoak biktima papera hartzea, eta gero berri ere emakumeak erasotzea. Argi adierazi dute, modu bakarra, saretuta eta autodefentsa feminista erabilita babestuko gaituela horrek, eta ekitaldia bukatzeko zer egin dute, berri ere kanta egin dute, abez batzak abestu du, eta zutik emakumea eta oihu artean ekitaldiari itxiera eman diote. Ekitaldi borobila izan duzue, kultura arlotik ere bai, eta esandakoa, kultura matxistak mundu guztia emakume zein gizon zapaltzen dituen honetan ardurak hartzeko unea da, bai emakume, bai gizonen aldetik, ez da, Aiara? Hori da, eta zehazki gainera hori erdigunean jarri du mugimendu feministak, hasierako adierazpenetan eta gero ekitaldian oldarraldi misogino hori erdigunean zerlatu dute, eta batez ere gizonezkoek behingoz ardurak hartzeko momentua dela exikitu dute, eta horregatik, ez da, leloa, urtengo leloa. Ez bazara konponbidea arazoa zara zehazki. Baloratuko zenuke Bilboko protesta, beste hiriburu batzuetan gizon zein emakumeak izan direla aipatu dugu askotan, gizonak ere parte hartu dutela mobilizazioetan, ea hori ere ikusi den Bilbon?
Bai, hori da, emakumeak, gizonak, haurrak, nerabeak eta denetarik ikusi dugu. Egia da gogoratu beharra dago, Bilbon jende asko etorri dela, ezta? Jende asko batu da Bilboko manifestaziora, baina Bizkaian zehar, beste hainbat protesta ere egin dira, herriko mugimendu feministek deituta, eta egia da, azken batean, jende gehien batzen den gunea hemen Bilbo dela, baina horrez gain, aipatu beharra, ez da, beste hainbat herritan egin diren mobilizazioak, ez naiz horietan egon, baina jende asko eta aipatu bezala, manifestazioetan hemen Bilbon gizonezkoak, emakumeak, nerabeak eta denetarik. Positiboki baloratuko zenuke aurtengo azaroako 25-ko mobilizazioa? Bai, noski, gainera eskerrak eguraldia lagun izan dugula, goizean euria egingo zularen beldur, baina ez, oihu artean egin dugu ibilbide osoa, jendea, pankartak eta oso positiboa, baina ea noizbait behingoz ez dugun horrelakorik egiteko beharrik. Bai, borroka eguna baita, ez da ospatzeko eguna, albiste txarrekin hasi baitugu gainera gaurko eguna behintzat Nafarroan, eta, aiara, mila esker Bilboko kaletako zuzenekoa gitarren. Zuei eta hurrengora arte. Eta platora egingo dugu berriz ere salto, gizonak interpelatu ditugu aurtengo mobilizazioetan, esan berri dugu gainera gaurko eguna ez dela ospatzeko eguna, badirudi gainera pina jarrita eta egiten dugula, ez? Gaurko eguna betetzen dugula egin behar dugun hori, baina ez da horrela. Militantzia egunero behar da. Eta berak esan dagoen, aberre noiz ez dugun eguna bospatzen, kentzen dugunez. Kalendari zutik horrek esan bir daue gauzak konpondu direla, baina... Orain bai, Iruñara egingo dugu berri salto, Irun Errejanok adierazpenak jasoko ditugu orain. Un año más, el 25 de noviembre tomamos las calles. Gracias, eskerrik asko. Primero de todo, queremos recordar a las 5 mujeres asesinadas en Euskal Herria en 2024 y a todas las mujeres asesinadas en todas las partes del mundo. Zoritxarrez, oraindik asko dira mobilizatzeko arrazoiak. Gure egunerokoan erabat normalizatuak ditugu erasoak, bortxaketak, beldurra, eraikitak. Sistema heteropatriarkal, kapitalista, kolonial eta kapazitista honek indarkeria forma berriak hartzen ditu bizirauten jarraitzeko. Estamos ante un aumento de las agresiones sexuales, la violencia económica, las limitaciones y situaciones de regularización, el auge de los discursos de odio, el estigma social, el tratamiento violento y morboso de los casos de violencia machista en los medios de comunicación, la desigual distribución de los cuidados, la misoginia en las redes sociales. No son casos aislados, sino que forman parte de una violencia patriarcal que es estructural y sistémica, que tiene graves consecuencias para la salud física y psicológica de las mujeres. Urteak daramatzagu gauza bera aldarrikatzen, eta zoritxarrez aldaketak oso motel datoz. Aurten aukeratutako leloa hauxe da. Yes, all men. Ez bazara, konponbidea, arazoa zara. Yes, all men. Bai, gizon guztiak. Izan ere, askok esaten duzue ez duzuela indarkeriatik erabiltzen, baina. Arazoa zarete, eraso bat zalatzen dugunean, gure hitza zalantzan jartzen duzutenean. Arazoa zarete, lagunen artean txisteak eta komentarioak moztenez dituzuenean. Arazoa zarete, erasoren bat jasan dugunean, errua guregan jartzen duzuenean, edo justifikatzen duzuenean. Arazoa zarete, erasotzailea seinalatzen duzuenean, baina zuek jokabideak errebisatzen ez dituzuenean. Arazoa zarete, urteetan zehar feministok salatzen dugun indarkeriaren aurrean, inolako erantzukizunik hartzen ez duzuenean. Gizonezkoentzako mezua argi da. Konponbidea ez bazarete, arazoa zarete.
Llevamos años reivindicando las mismas cosas y desgraciadamente los cambios vienen muy lentos. Este año el lema elegido es Yes and Men. Si no eres solución, eres problema. Yes and Men. Sí, todos los hombres, porque muchos os escudáis en que no ejercéis directamente la violencia. Pero también sois el problema los que nos cuestionáis nuestra palabra cuando denunciamos una agresión. Sois el problema cuando no contáis chistes y comentarios entre amigos. Sois el problema cuando justificáis o ponéis la culpa en nosotras, cuando hemos sufrido alguna agresión. Sois el problema cuando señaláis al agresor, pero no reviséis vuestras conductas. Sois el problema cuando no asumís ninguna responsabilidad ante la violencia que venimos denunciando las feministas a lo largo de los años. El mensaje para los hombres es claro. Si no sois la solución, sois el problema. Komunikabideak ere arazoa zarete. Arazoa zarete indarkeria matxistaren hiperreprodukzioan. Arazoa zarete errua erasotuarengan jartzen duzutenean. Arazoa zarete kasu bakoitzean xehetasun morbosoekin aritzen zaretenean. Arazoa zarete sexu beldurrezko kontakizunak eraikitzen dituzuenean. Mezua argia da zuentzat ere. Konponbidea ez bazarete, arazoa zarete. También los medios de comunicación sois problema. Sois el problema en la reproducción de la violencia machista. Sois el problema cuando ponéis la culpa en la agredida. Sois el problema cuando os dedicáis a los detalles morbosos en cada cosa. Sois el problema cuando estáis construyendo relatos de terror sexual. El mensaje es claro para los medios de comunicación. Si no Platora egingo dugu buelta, bikote, pankartaz hitz egiten gebiltzan duela pare bat minututxo, Iruñeko pankartaz, ez dakit gaizki irakurri dugun agian, edo gaizki interpretatu? Neuk irakurri dut not all men. Baina gero berak esan dau, yes all men. Da berak azaldu mesedez. Ez que galduta nau. Yes or no? Yes, danak implikatuak izan behar direla, baina not all men zan gizon guztiek ez dutela egiten, eta orduan, bai implikatuak izan behar dira, horregatik ematen diote buelta. Bale, txorateko modukua duan, bai ero ez, bai. Danak behar doguz, danak behar doguz implikatu. Feminismo aurrera egiteko guztiok garak beharrezkoak, ez da? Bai. Eta horrekin loturik gaurtengo mobilizazioen leloa, lelo nagusia, ez bazara konponbidea, arazoa zara. Arazoa baitzara egunerokotasunean indarkeria egiten duzun momentuan, ez eta kontziente ez izan. Ikusten badozu eta izintzen bazara. Hau lertzen da oso ondo igual, beste modu beten, bullyingarekin gertatzen dana, talde presioarekin, danak isiltzen garela, ez? Orduan, talde presioa da, talde presio maskulinoa oso potentea da. Orduan, isiltzen naz WhatsApp talde baten, isiltzen naz futbol partida bat baino harinago edo geroago, isiltzen naiz zeo zer esaten dionean neska bateri oso modu desegokian, hori da yes all men horretan sartzea, implikazioa, ez isiltzea. Eta horrekin zure egunerokotasunean eta ez, nik ez dakit Salvadore horren paperarekin, ez hori ez dugu behar. Guk behar dugu gure burua guk landu. Zuk egin zure esparruan, eta horrela joango gara, eraikitzen. Bullyinga aipatu berri duzu, baina arrazismoarekin berdina gertatu daiteke, ez? Guri emakume txuri bezala ez zaigu okurritzen emakume beltz bati zer egin behar duen, adibidez mugimendu arrazismoaren mugimendua mintzat aurrera egiteko, okurri du ere, ez? Eta zer egin beharko dut, zeuk esan, neuk para sufritzen dut, neuri ez galdetu. Ordure, ez dakit, zer egin aldugu, gauza berdina, ezitu, irakurri, ez dakit zer, hori, aktibidadiak eta olako ekintzaken behar direz, bai gizartia, jentia, ez zitu behar da. Salkuntza jasotzen duguno gainera, norbera ere ez zitu da utxetik hasi gara beti, eta eldugaren punturaino lanketa bat egon delako. Eta gauza berakin daiteke
privilegiodun pertsona bat izan da. Baina batez ere aipatu dute ez, gorrotoren diskurtzuak, eta hori da gauza oso potentea gertatzen dana, eta interneten indartzen dana, eta eskuinetik, ultraeskuina eta eskuinetik zabaltzen dena. Baina ezkerrekoak ere zabaltzen dugu askotan, orduan, ojo. Eta izan daiteke, ez, emakumeen kontrako diskurtzuekin, aniztasun sexuala ere aipatzen badugu ere, eta rasismoarekin. Horrek dira hiru pata potenteenak. Orduan, horrekin egiten da min handia. Eta hirurak bazara, pues imaginatu. Gainera, hemen termino nahiko hegemonikoetan hitz egiten ari gara, emakume gizon, aipatzekoa dena, ez? Egon gara... Ez nazartu irinean, ze, Egia da. Ikasteko dugula guztiok. Bada... Neure osa, superardi dekot. Emakume gizona eta bestia danak. Eta, diskurtsoa hitz egiten ari garela, sare sozialetaz hitz egiten ari garela, argi dago eskuineko diskurtsoa zabaltzen ari den momentu batean gaudela, Twitterren, orain isa, sare sozialean esaterako kriston triskantza sortzen ari da, jende asko ari da bertatik irtetzen zabaltzen ari den mezua dela eta, baina agian hori da bidea edo bertan egon behar garela uste duzue. Ezkerreko ideologiak ditugunok bertan jarraitu behar dugu? Neuke ez dekote Twitter edo X edo hori, azteko, eta nahiagote sare sozial gitz izatia eta gitz izartu be bai. Bakizu, gauza horiek gertatzen direlako, eta neu ja helduanaz, baina gaztientzako, eta helduanaz eta batxutan be, esan behar, honek afektatzen hau asko, bakizu. Orduan, sare sozialetoko asuntua ez dakit zelan konpondu aldan. Ez dakit, ja behin sartuta gauz, ja hori da. Inprestak dira, sareak dauz dirua irabazteko eta hobeagoa da bestea. Esan nahi dut Instagram, WhatsApp. Aipatzeko da, gainera, sare hauek gizon idea batzuetako gizon batzuek sorturikoak direla eta baina ere esan dugu on egiteko ere erabili daitezke agian sare hauek, sare sozial hauek agian ona egiteko. Bueno, badaude gauza asko, zuk aipatu duzu, zure lana erakusteko, zure interesguneak ere begiratzeko, baina hau ere muga batekin, eta gauzak salatzeko. Indartzeko, ez dakit, bai. Bisibilizatzeko, plataforma asko dauz, interesantia. Lehenengo foroak eta blogak eta ere eman dute indarra, esan nahi dut, hau ez da berria, baina transformazioa dago, ez? Transformazio horretan aurrera egingo dugu gure postutik, orain Iruñara egingo dugu salto agurra egiteko, Irune, adierazpenak entzun ditugu duela gutxi, balorazioa egiteko ordua iritsi da, zer nabarmenduko zenuke gaurko saio berezi hontan manifestaziotik? Kaixo bai, arratsaldeon manifestazioa amaitu berri da eta indarkeria sexistaren aurkako plataformako bikidek haien adierazpenak egin dituzte, berriro ere esanez konponbidea ez bazara arazoa zara, politikoei, komunikabidei, instituzioei eta abarreko gauzei zuzenean adierazi dira eta esan dutenez protokoloen beharra azpimarratu dute, baita politikoek lege feministak egitearen beharra eta azpimarratuko nuke gehien bat gizon asko ikusi direla, lehen aipatu dan bezala, eta gazte asko ere elkartu direla gogokin eta dirudienez gauzak aldatzeko gogotsu ere. Gazteak aipatu berri ditugula, saio berezi hontan gazteez hitz egiten egon gara, eskuin muturraren gorakadaz ere bai eta diskurtso batzuen gorakadaz, baina badirudi tontoak ere ez direla gazteak, ezta? Badirudi beti gustatzen ditugula. Hori da. Esan nahi nuena da, kaleak ere hartze dituztela, kontzientzia badutela eta aurrera begira ere badagoela zer egina eta itxaropen pixka bat, ezta?
hori. Bai, nabaritzen da, geroz eta gazte gehiago konstiente direla eta geroz eta gazte gehiago feminismoaren alde egingo dutela, baino espero ezagun gaurko egunean ez geratzea bakarrik eta hemendik aurrera ere gure egunerokotasun honetan horren alde ere egitea. Eskerrik asko, azkenik hitz bakar batean nola baloratuko zenuke gaurko mobilizazioa? Hitz batean ez dakit esango nuke animatua izan dela eta oihu asko entzun direla eta dinamikoa. Oso dinamikoarekin gelituko gara, agurtuko zaitugu Irune. Eskerrik asko. Agur, mila esker. Honekin heldu gara zuzeneko unitate mugikorren aldetik behintzat zuzenekoaren amaierara, balorazio bezala denek aipatu dute adin desberdintako jendeak izan direla, nabarmentzekoak gizonak egon direla, baita gazteak ere, eta platotik nabarmentzeko agian bada hori itxaropena. Gogoazen hau normalizatzera, ez? Eta ez aipatzera, gizonak daude. Bai, hori normalizaten behar dago. Baina, flipaten dau, normalian ez dauzelako. Ez askorik. Baina gero aipatzekoa da. Horrek esan behar daue aldaketa bat somatzen dela, ez? Baina askotan ere planteatu izan dira olako agerraldiak emakumei ez mistoak. Orduan nik uste dut horrek ere konfusioa sortu dauela urte askotan. Eta igual ez dala ulertu, ez da ez zarela egon behar, baizik eta ez lehenengo planoan. Neuk ipiniko nuske bai lehenengo planoan. Neuk elkartuko nuske, emakumeak eta gizonezkoak. Pankarta bateaz. Hori da aldaketa, elkanbizuen plan, bale. Zeu emakumea zarelako, baina neu ez naz eta feminista be bai naz. Danak izan behar gara feminista, danok. Ama bat badekozu, feminista izan behar zara, listo. He dicho. Orain bederatzietara iritsi gara, bederatziak pasatxo dira da, eta etxera joateko ordua zaigu, hitz bakar batean nola definituko zenukete gaurko saio berezia eta baita manifestazioa? Nuk itxaropena geratuko naz, ze itxaropentsua geratu naz, hau ikusitza esan dut, bale, ondo goiaz. Bai. Nik bai mugimendua. Eta bizirik gaudela, ez? Orduan, mugimendua dagoen einean, bizirik gaude. Mugimenduaren indarrarekin eta itxaropenarekin agurtuko gara gaurkoan Euskal Herria. Eskerrik asko Afrika Bibang eta Jone Salduegi gaurkoan saio berezi honetan gurean izatearren. Eta laster izango gara bueltan ongi izan. Agur. Thank you.